Bikoitz otxua gidoia enea.comen. Otxu enea sagardotegia osina gauzoa Hernani. Euskal Herria Irratia, aukera on. 1, 2, 3, 4. Metropoli Forala, Euskal Herria Irratian. Egunon entzule, goizeko 9 eta 7 minutu dira. Euskal Herria Irratia zure sintonia Metropoli Forala beste 2 ordu zurekin. Ostirala da eta apirilak 8 ditu. Gurasoak, seme-alabak, bikotea, etxea, lana, erlojua, nola gobernatu familia, nola antolatu eguneroko bizitza eta zer neurri hartu gizartean. Kontziliazioari buruz, maingurua eginen dugu 9:00 Oskia Ugarte, arte aditua, Saioa Zabaltza ekonomialaria, Jon Orzaiz kazetaria eta Oskar Andueza turismo sustatzailea izanen dira gurean. Asteburuko zine estrenaldiak eta zine kritiko berriaren estrenaldia. Aitor Abaroaren lekuko hartuko du gaur Maialen Goñik. Bestelakoak ere asteburuari begira, Osasuna eta Elx taldeen arteko partiduaren aurreko kronika eginen dugu eta saioaren azken zatian San Ferminak iragar ditzaketen 8 afitxak 8 kartelak aztertzera etorriko zaizkigu Leire Urbeltz, Baimaiko kidea eta Joseba Beramendi Spray, marrazkilaria. Hauexek eta bestein bat kontu datozen 2 orduotan. Euskal Herri Irratia.eus, FM-ko 89.4. Metropoli Forala. Egunon Juan Cruz Lakasta. Egunon Peio Arginarena, egunon Metropoli Foraldarrok eta egunon Jakina Igor Eskudero, ari Eskudero teknikari. Egunon Bikote, zer moduz? Bada hemen harrituta zure eta lur Ezkaba mendiaren gailurrean elurra ikusi dudalako. Bueno, ez da raro da menirunean. Ez, elurra teiatuan Zakoa Lepoan ibili beharko dugu aurtengo udaberrian. Bai. Ez neguan baizik eta udaberrian. Ni beldur naiz, data hauetan ez da ezoikoa, baina noiz arte izanen dugu horrelako eguraldi zakurra, izan ere gogora ekarri behar da, nahiko negu epela auki dugula, eta alakoetan horrek esan nahi du udaberrian, Mordorren bizitzeaz ekaina arte edo, izan genuen urte bat, ez da? Duela ez asko, duela pare bat urte. Irailera arte, hobetu etzuen. Ez, duela bizpairu urte, egia da, ekainera arte eta ero uda ona. Eta horrengo urtean udaberria atzen horren txarra izan, baina udarik ezken. Egia. Alaxe gabiltza, nik ikilduta dagoeneko, ikusiko dugu zer demontre gertatzen den igogailuko elkarrizketa honen ondotik. Baina interesgarri izan da gaur, fira. Bai, biziki interesgarria. Arren otoi eta favorez, Igor Pertsianar. Prentsa irakurketa Optika Iruñaren eskutik. Gaur, Diario de Notiziasek soilik zabaldu du Nafarroako albiste batekin. Ia 3.000 lagun onartu dituzte aurre eta lehen hezkuntzako 200 plazetarako oposizioan. Berrian Goierritik dator notizia, txarra. Arcelorrek Zumarragako planta itxi eta langileak leku aldatzeari eutsi dio. Langileek eta zuzendaritzak 5 orduko bilera egin zuten atzo. Garak Mendebalde hurbilera begira ireki du, Kataluniako udalen eren baten aurkako mehatxu judizialak. Kontua da Espainiako auzitegiek haien aurka egin dutela estelada zabaltzeagatik, azaroaren 9ko galdeketaren alde egiteagatik edota subiranotasun fiskala praktikatzeagatik. Diario de Navarrak azkenik lauzuta bera zabaltzeko dio, epaile batek bertan behera utzi dituela 40 banketxeren zoru klausulak. Azaleko irudiei doakienez, Gararen lehen orrialdean Euskal Herriko Itzuriko atzoko etaparen garailea Samuel Sánchez ikusi dugu. Goiburua 38 urterekin etzaio irabazten ahaztu. Atzo Atletikek 1 eta 2 galdu zuen San Mamesen barrian, Sevillaren aurka, Europa Ligako kanporaketako joaneko partidan. Berrian, jokalari zurigorri bat lurrean ageri da, baloia jonaian, argazkioina, zutitzeko lanak. Asko gustatzen zaizkit argazkiak eta argazkioinak uztartuz alako metafora bisualak osatzen dituzten goiburuak. Foru prentxan, aldiz, atzo PSOEk, Podemosek eta Ciudadanosek Espainiako diputatuen kongresuan egindako bilera ikusgai, Diario de Notiziasen titularra, PSOEk soilik dakusa Baikorki negoziazioa,
Ez da egia baina, Diario de Navarrak ere baikortasun izpi batez begiratzen baitio bilera horri, akordiorik eta hausturarik gabeko bilera. Lehen orrialdeetako bigarren mailako goiburuen artean, honako hauek eman digute atentzioa. Berria, Mozal legeak dakartzan askatasun murrizkete zohartarazi du ekimenek, hau da, herri ekimeneko Euskal Komunikabideen elkarteak. Garak, Marea taldeko abeslari Berrio Zartar Kutxi Romero elkarrizketa egin dio Kutxi Romerori eta haren esaldi bat azalera ekarri du. Heldu ahala atzera begira hasten zara eta horrik tortikolia edo tortikulisa besterik ez du eragiten. Diario de Noticias, gazteen etxabeak asteburuetan ordubi eta erdiak arte zabaltzeko aukera. Baimena emanen du Iruñeko udalak, eta Diario de Navarra AP15 musutrukekoa izan dadila eskatu du parlamentuak bidera ezina dela aitortu arren. Azpititularrean irakur daitekenez, PPk aurkezturiko proposamenari UPNek eta geroa baik bakarrik egin zioten aurre. Honaino gure prentsa irakurketa. Optika Iruña 15 urte zure ikusmena zaintzen. Optika Iruña betaurreko graduatuetan paregabeko eskaintza. Optika Iruña Aiozko monasterioa 4, Donibane auzoko osasunetxearen ondoan. Bederatziak eta 12 gaur ordu honetan albiste agenda zabalduko dugu, horretarako zintzo demonio daukagu gure estudio nagusian dagoeneko Mikel Bujanda lankidea, no Mikel? Kaixo eta egunon. Zer dakusagu albiste agenda zabalduta? Bueno, interese puntuak antzematen hasita, Herribera Iruñera, Iruñekoek Herriberara, hola hasi gaitezke. Esate baterako, parlamentua, berriz, bai, harreta, atzo osoko bilkura izan ondoren, gaur batzorde zenbaitetan, eta hor, iazko neguan, Ebrok gainezka egin, eta hor egindako galerak, zenbatekoak izan diren, eta ara jo behar dut, zenbatekoak izan ziren, eta gero ze konpokenta egin den, edo zer dagoen oraindik egiteko. Beaz, parlamentarioak gaur Herriberara. Baina ez hori bakarrik, izan ere, gobernutik ere, Uxue Barkos, gobernu buruak Herribera aldera egin behar du bisita. Kasu honetan, Reina Sofiaren izena hartuta daukan erietxeak 30. urtea betetzen baitu. Reina Sofia tuterako ospitalak, eta horixe, ekitaldi bat egin behar dute. Hemen esatekoa, Sofia erreginaren izena ematearen erabakia, eta, en fin, zaletasun monarkikoak egin batean epeldu direla esan dezakegu, baina izen horretxekin segitzen du momentuz behintzat tuterako erietxeak. Eta parlamentukoak esanik hor bada lan saio bat, baina hau ateak itxita, kazetaririk gabe egin behar da, ponentzia bat bada, baita lan batzorde bat, eta honek aztertu behar duena Nafarroko administrazio publikoaren egitekoa inpuska handi baten hipotekatzen duen errealidadea zorrarena. Zenbateko zorra, nundi datorren, dena ordaindu beharko ote den edota, eta hortaz gai interesgarria. Atzo, aurrezki etxearen desagerketa ikerketa batzorde batek aztertu behar duela, erabaki ondoren zorrarena ere arras garrantzitsua da. Eta beraz, horri heldu behar diote, baina diogun bezala ateak itxita dauzkala. Betire pentsatzekoa da, gero behin atera ondotik barruan zer hitz egin duten kazetari esan alizanen dietela, nahi izan ezkero bertan dauden parlamentarioek. Zer beste, beste lakoak badira feriak. Eta, ez dakit, hor pareka edo binaka eman diteken. Badakizu, ekonomia solidarioaren feria gaur zabalduko dela, autobus geltokian gaur arratsean asteburuan hortxe egin, eta ekonomia solidarioa eta konsumo arduratsuaren feria da. Eta kasualidade ote da, ondoan baluarten hor beste feria, insolidarioa ez, inmobiliarioa. Feria inmobiliario, etxe bizitza, etxe saltzaileak hori etxek euki behar baitute euren feria. Eta, bestelako mintza gaiak izan litzezkenak sortzenetik kazetariak deitu dituzte, eta Tafallan hilonen 23an egin eta antolatu behar duten ekitaldi baterako deia eginez. Gizonetakoak Ziudadelan, beste erakusketa bat,
Fernando Molina sortzaileak egindako instalazio arkitektonikoak dira gaurkonetan zabaldu behar dituztenak, eta horrelaxe, beraz gaur beste dauzkagunak. Gero, kultura, literaturaren hildotik, zaldiko maldikon, gaur arratxian jasone Osororen lana, 12 bermuta, eta bermuta esanik, pintxoren astea zabalduko dela, 10 egunetako astean, pintxoa zenbatean? 2 euro terdi, ez da? 2 terdi. Eta eztabaida ukidugu erredakzioan, eztabaida edo prezioaz? Bai, ez ote den nahikoa garesti. Beti, komentatzen duguna da, prezioarena da bat noski, eta funtsian ostalaritzak promozio egiteko, eta ez da, ziurazki, okerren dabilen sektore ostalaritza, baina gehiago mugitu nahi du, eta hortaz, 80 bat edo dira, gehien bat Iruñekoak eta gehien bat Aldezarrekoak. Gareskoak eta ez da, bateo beste batzuetakoak badira. Baina gehienak Iruñekoak, gehienak Aldezarrekoak. Eta Iruñerrien ere, sorta bat badira. Ez, baina, igual hor debatitu beharko litzakena pintxoren konzeptua. Nun hasten den eta nun amaitzen den pintxoa. Hori... Pintxoa entelekia bada edo ez da entelekia bat? Karo, definitzen ez den artean entelekia difuso xamarra da, lausua da. Nun hasten da, esate batako razioa... Non haste da razioa, hori. Karo. Mugan nahiko lasak dira, ez da, lausoak. Pintxoa, behintzate, batzuk esana duten, mokau bakar batez jan liteken zerbait litzateke. Eta pintxoa izanik, noski, txotxagarekin, txak, zulatu eta hartu liteken. Gilda eta zer gutxi gehiago. Karo, bainazu kubiertoa behar baldin badituzu zerbait jateko hori pintxo ote da. Pintxoaren definizioan sartzen ote da. Eta teorizazio minimo baten falta somatzen da. Soma daiteke. Gero bestea da, aste bat izan da 10 eguneko izatea, baina hori normalidaderen barruan sartzen da. Dena esaten hasita. Kontzertuak eta ez? Gaur jende gazteak, universitateko karpa. Hori ere bai, egia da. Dirio negu giroa egokitu zaie. Eta zer beste, duplikatuta nola gaiak etortzen zezkigun eta feriena bezala, asteburu honetarako musika deiak ere alaxe dira. Zenbaki, bakizuek Ken 7 bihar kafe zentralea, baina sarrera guztiak agortuta daude. Eta Defcon 2 kasu honetan hauek bihar totemen dute saioa. Ardura hartu dugu ikusteko Broken Borders. Brass bandekoak gaur eta... Bordes ez, oso jende atxegin. Ez, hombre, baina zarantza nun itaroan edo nun egin behar duten. Itaroan alda, hemen, musika speakerrak argitu behar digu. Morean. Broken Brothers, Morean? Bai. Morea saltoki handian? Bai, multinazionalari salduta. Nun dago Fenak, Itaroan edo Morean? Morean. Hortxe, gaurko arratxian. Nik bintzatala ikusi dut iragarria, egiaztatuko digute eta desmentituko, baina hementxe, mira, Ken 7 bihar kafe zentral... Ken 7-rena esanen dugu hori bai, ekainan etorriko direla. Nola da, 369, 360, bai. 365. Irurogei esan barko genuke. Irurogei da zirkunferentzia, buelta osoa ematen duenean. Jaialdi horren inguruko iruzken kritikoa egin dute, zuzen ere, Broken Brothers inguruan mugitzen diren batzuk, Luso de Villak, eta horrek nolaiteko polemika eragin du musika munduan, eta... Ez dituztenako kontratatu? Ez da hori arazoa, formulatzaile gustatu, eta ez dela berritzailea, eta apustu kontserbadore samarra ezote den, eta hortik. Apustu kontserbadorea, nik jakin dudana da, noski nola finanziatzen diren gisa honetako kontzertuak, ez? Launtza publiko bat pintzate, udalaren kolaborazioa lortu dute, udalak ere baldintza jarri du, eta beste horra ustu dute, Ken 7 aparte, besteak ere, ez? Etoreko dira Urbizu eta kompainia. Urbizu eta kompainia. Ez, baina gero hor, noski, hor zerbeza marka baten patrozinio izanen dute eta dirua hortik etortzen da, ez? Zerbezaren patrozinioa, eta gero zerbeza markak ere ez du debalde egiten, irabaziek izanen ditu zerbeza ugari salduz. Bai edo ez? Pentsatzekoa da.
Hori, Ken Zazpi bihar, Defcon 2 bihar, eta gaur Broken Brothers Brass Band zazpietan, Fenaken eta Fenak... Fnak, esaten diote. Nola? Fnak. Bueno, Fenak, denak entenditzeko. Esazu berezun bezala, bai. Eta aroan edo Morean. Morean, bai. Bueno, pues ya está. Esana gelitu da. Denak izonak hori bai, eta ia guztiak beltzez jantziak. Bai, hori ere, bai, nire Arbiti badakizu gure kolaboratzailea, ibilio direla, haiekin... Diskoan abotsa jartzen, baina ibiltzea alda gero, horre New Orleanseko... zenbaitetan ibiliko da ez dakit, egiaren aitortzeko, badakit diskoan zenbait kanta berak grabatu zituen Arbiti abeslari finak eta etxe honetako kolaboratzaile zoragarriak. Estimatua dago, Mikel, guk kale gorrira eginen dugu salto. Kalera. Metropoli Foraleko Kaletarra. Luis Igeltz, egunon? Egunon, zuri ere, kaletarra, benetako kaletarra gaur. Gaur kale gorrian, harrapatu zaitugu? Kale gorrian, harrapatu. Beti mugitzen, Luis, beti mugitzen. Nik erretiratu bezala aurkeztu hitzaitut, baina uste dute oksimoroi bat dela. Esan nahi dut, erretiratu zentzu literalean eta Luis Igeltz ez direla uztargarriak. Claro, aurrera begiratu behar da, aurrera. Gaur garan esaten duen bezala, gaur esanera bat badago garan... Oso polita, nik ere ikusi dut, bota. Oso polita, atzera begira bale bat zaude tortikulizaterako zaizula. Aurrera begiratu behar dela. Kutsi Romerok dio hori, Berriozarko Marea taldeko abeslariak, gara Ungarian egin dioten elkarrizketan. Oso esaldi biribilak botatzen, aforismo itxurako esaldia botatzen, trebezia ikaragarria du gure Kutsi Romerok. Hori ederki oso ongi esana dago. Filosofia ona da. Eta aurrera begira non zabiltza? Ze kaletan zabiltza atrebentzia ezpada hori galdetzea? Bueno, pues orain nago kotxean hemen Elizburu plazan. Plaza Tolbidean, hemen Berriozarren. Berriozarren hain zuzen ere, Kutsi Romeroren sorterrian. Gaua pasatu dute nerean nahiarekin, aldakatik operatuta dago, eta orduen hemen gelditu naiz. Baina zenbat gau emate dituzuzuk ospitalean? Ospitalean kasu honetan, edo nahiaren etxean, nola kontua, ospitalean? Bai, ospitalean, ja hartu dut, ja profesio hori hartu dut, profesio hori. Esan diate, ospitaleko besaulkiari da zure forma egintzaiola, egokitu zaiola bixator, Hori da. Lo egiterik eukiduzu, Luis? Ze horrelakoetan ez da... Ea lo egiterik eukiduzu? Nerean naia oso gaixo onada, oso paketsu pasatu dugu. Baina lo egin alizateko behar duzu batetik gaixo ona eta bestetik besaulki ona ere, bai? Baita. Eta besaulkiak, beta ematen zuen aukera? Moldatzen nahi, nola txikia naizen ez naiz ni ja 2 metroko gizona, pues orduen... Hori abantaia handia da horrelakoetarako, txikia izatea. Izugarria da, aukera ematen dit, posturez aldatzekoa eta denetako, ongi ibiliak gara horrelako trantzeetan, eta egia da, beste gauza batzuetarako desabantaia izanen da, txiki izateak badu abantaiarik kasu honetan. Bai, hori bomberoan dako nire lagun batek esaten zuena, esan zion, tipo batek esan zion, ez aldaukek zerbait horrela niretako influentzi txikion bat edo bombero bezala sartzeko, eta, egingo dit, baina baldintza batekin, txakurra saldu behar dirak, eta, txakurra ez zuen saldu nahi zertarako ere, eta, pues azkenean, bomberotako lanpostua biletzen badek, salduko dit, txakurra. Eta gizona etorri zen, bomberotara, eta venga, hasi zenan nola zuen ezagun bet, bombero izan nahi zuena, eta hori, eta bestia, eta orduen, ekarri, eta eraman zuen, bere laguna eraman zuen, eta txikia zen, eta hasi ziren traba jartzen, eske bombero izateko behar du gorputze bat, eta hori, eta bestia, eta pega jartzen alde batetik eta bestetik, ez? Eta azkenean ere lagun horrek esan zion, ikusi dezagun, bombero guziek ate haunditik sartzen aldire, ez aldago komuneko leio txikiti sartu beharrik edo, eta orduen parrari eman zion, eta hartu egin zuten, ara? Hartu egin zuten, ala? Txikia izan atiken,
hartu egin zuten, bai, leku txiki. Egia da, zenbaitetan hori egin behar izaten dute, ez da? Claro. Zirrikituren batetik, edo sartu beharra. Claro, eta orduen, pues boni, lana opatu zion, bai, ederki. Bueno, eta zer modu zaudete, ongi? Bai. Pintxoarekin konpontu gora zarete edo... Bai, horari ginen. Zein itzi daukazuzuk horri buruz? Zer da pintxoa eta zer razioa, non dago muga? Pues pintxoa esaten dutena, niretako ez da pintxoa. Ez da pintxoa, hori da afari edo bazkari. Ezagutuko baduteke etxetako errealitatea oso garbi izanen lituzteke gauzak. Askotan gertatzen da, alabak deitu aita edo ama, pues afaltzera joango naiz. Eta bueno, pues afaltzera etorri. Eta maien platera prestatu, eta ez dela etortzen. Eta gero azkenian etortzen da, eta eske hasi gara joebintxoan. Pintxo batzuk jaten, bila janditu pintxo batzuk, eta jazta, bueno, orduen pintxoa edo afali, zer janduzute, ez? Eta hori da, nik uste gaurko egunean, pues modaren arabera pintxoaren... Baineko modan dago. Bai, eta orduen, pues, claro, tabernak eta denak, pues, lehiaketan ari dire, nork prestatzen duen pintxoeko berena, pintxoeko ederrena, eta, claro, orduen zer ari gara, pues, pintxo batekin ja afalduta gelditzen dela jendia. Bai, hori da, bai, esan. Ez, bota, maitu, Luis. Bai. Eta hori da, pues, gaurko jendearen elikatzeko oituerak ere aldatzen ari dire, eta pues hori, eserita, lasai, maibetean eserita jatea, pues, ja galtzen ari da. Nigor, kontatuko izu beste pasaizu bat gure auzokoa. Lehen, joebintxo atera zait, eta kaso, pintxopote esan beharko nuke, ez da? Euskara jatorrean, ala esan hoi baita. Gainera, pintxopotek balio du, asteko edozein egunetarako, aldiz joebintxo bakarrik egun batekin lotua. Bakizu, joebintxoak bereziki arrakasta duela aldezarrean, ostegun ilunabarretan eta hor jendetza elkartzen dela, hor pintxoak jaten, prezio berezian, edo merke xamarrean. Alegindu ziren, gure auzoan, arrotxapean antzeko zerbait egiten asteazkenetan, eta berez ideia ona zen, ez da? Asteazkenetan, pintxoak auzoan, mugitzen altzen giroa, auzoko tabernetan. Baina, onomastika aldetik akats larria egin zuten, izan ere, Iruñean joebintxo egiten bazuten, erabakizuten arrotxapeko asteazken ilunabarretako ekimen hori jartzea mierdintxo. Eta gazteleraz, pues ez dakit oso ideia hona den. Mierdintxo, bai, egia da. Egiazko pasadizoa da, ez da nik asmatutakoa, nik ikusi ditut afitxak. Asteazken honetan, mierdintxo. Gure auzoan, arrotxapean, bai. Ez dakit naming eta branding eta marketing eta horrego gauza badira, orain ez dakit oso ideia hona zen alde horretatik. Bai, horrela da. Bueno, pues dena den, neri beti pintxoa, gustatzen zait izan daiela pintxoa. Txotxarekin hartu eta jan eta kitxo, hori da pintxo bat. Mokaua. Gero nahi bale duzu beste bat hartu, hor konpon, baina gutxienetik eseri eta hor kutsarile eta placer batean, eta bueno, hori ja ez da pintxoa. Hori ja beste zerbait, atera beharko da, beste hitz bat atera beharko da hori adierazteko. Txistor esferifikazioa, patata guatze baten gainean odolki txinpartarekin, hori ez zaizu gustatzen zuri? Neri txistor pixka bat eta jazta, edo gazta pixka bat, edo horrelako zerbait, eta jazta pintxoa. Bueno, hemen utziko dugu, Luis, izan ere goxetzen ari naiz. Hau esate hutsarekin, ordu hauetan, bakizu goiz esnatzen garela, irratileriok, baina da goxetu egiten naiz. Beraz, hemen utziko dugu, beti bezala plazerra, zurekin solasean aritzea, Luis, siesta hona egin gaur, gau ospitalean egin badugu, orain bazkal ondotik eta siesta hona komeni da. Bai, eta denbora txarra egotea, pues, eguraldi kaskarra honekin are gustorago, bai. Besarka handi bat, ongi bizi, ongi izan. Bueno, 9:30 puntuan gure eskaletanen arabera, goizeko tenore honetan, informazio publikoko, edo zerbitzu publikoko informazioa helarazi behar dizuegu. Horren ondotik zer, bada Metropoli Foral gehiago, Peio Arginaren handiarekin.
Egunez egun, Iruñeko udalaren informazioa. Iruñean erroldatutakoek botoa eman dezakete aurtengo Sanferminak iragarriko dituen afixa hautatzeko 0 telefono zenbakira deituta eta pamplona.es webunean bozkatuta daiteke apirilaren 18 arte, Zibibok saretoan aldiz hilaren 16 arte. Eskulanak egiteko tailerra Kondestable Zibibok saretoan 4 urtetik gorako aurrentzat 5 eta 4 denetatik 7 eta 4 denetara izanen da. Tailerrak 2 euroko prezioa du eta aldez aurretik izen eman behar da Kondestablen bertan. Autobus geltoki zaharrean gaur hasita eta igandera arte ekonomia solidarioaren azoka arreasek antolatuta, aldi berean ekonomia solidarioaren 9. jardunaldiak eginen dituzte. Bertan izanen dira kapitalismoa ala bizitza begirada bat ekonomia feministatik gaia landuz. Informazio gehiago 0 telefono zenbakian eta pamplona.es webgunean. Iruñeko udalak eskainitako informazioa. Hernaniko herrigunean Otxuenea sagardotegia dastatu maiatzaren 31 bitartean kupeletako sagardoa giro ezin hobean. Otxuenea sagardotegia erreserbak 3 bikoitz otxuagidoiaenea.comen. Otxuenea sagardotegia Osina Gauzoa Hernani. Basati Kirolak, 25 urte, Basati! Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Erroibar eta Eugirako bidean Gautxori ostatu jatetxea. Bertako sukaldaritza eta tratuak segina. Informazioa eta erreserbak 948 3040 telefono zenbakian edota ostalgautxori.comen. Gautxori ostatu jatetxea, Zubirin gaude. GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu. Sarriguren arrotxapea eta iturraman gaude. GS Peluqueros, Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura nabarituko dute. Carmen Kaleko herriko taberna aste guztia irekia eskaintza paregabearekin. Astelenetik ostiralera eguneko menua. Ostegunetan talo bereziak, larunbata eta igandeetan asteburuko menua eta gainera, asteburuero bokatak eta noski tragoak eta giro bikaina. Carmen Kaleko herriko taberna Iruñea, orain ardo karta berezia. La Colmena, eztia eta gehiago, erregina gelea, propolia, polena, hitz batean, apiterapia. La Colmena, eslabakalea 3 Iruñea eta lacolmenatayuda.com webgunean. Metrópoli Forala. Gurasoak, seme-alabak, bikotea, etxea, lana eta batez ere erlojua, nola gobernatu familia, nola antolatu eguneroko bizitza eta zer neurri hartu gizartean. Kontziliazioari buruz maingurua egin nahiko genuke, mendik aurrera, 4 lagun, Oskia Ugarte, arte aditua, egunon eta ongi etorri. Egunon. Saioa Zabaltza, ekonomialaria, egunon zuri ere. Egunon bai. Eta Jon Orzaiz, kazetaria, kontziliazio kontuak direla kausa, beranduxiago etorriko zaigu, baina etorriko zaigu. Eta Oskar Andueza, turismo sustatzailea ere, gure artean daukagu egunon eta ongi etorri. Kaixo egunon. Lehenik eta bin, eta gure entzule hori kokatze aldera, jakinoiko nuke, zuen kaso partikularra zein den, Oskia Ugarte. Bai. Esate baterako. Nire kasuan,
museotan eta lan egiten nuen autonomo moduan, eta 2013 urtean alaba bat izan nuen, autonomo nintzelarik, eta hortik aurrera eta krisia dela eta lana utzi dut. Edo lanak utzi nauni, ezakit. Ondoren beste alaba bat izan dut, oin dela 9 hilabete, eta horretan nabil, oraingoz amatasun zera mundu honetan murgilduta. Lanean zaude, baino bete-betean gainera, ez da? Bai, hori bai. Etxeko lanetan bereziki. Hori da, bai. Oso, nik uste dut oso lan garrantzitsua egiten ari garela, benetan baietz, gurasook, bai. Gaur gauean, esate baterako, zer nolakoak izan dira zure lanak? Hainbat aldiz jeiki, txikitxoa lokartu berriro, agin bat edo hortz bat edo hor zerbait daukala hoan, eta gau osoa, bueltaka, biligara. Beti oskia altxatzen da bereziki? Nola? Beti, oskia altxatzen da bereziki edo aita? Ni altxatzen naiz beti. Bai, txikiarekin ni, handiarekin aita. Beraz, GPS-a zu daukazu buruan, ez da? Bai. Bueno, altxatu, oe ondoan daukagu, gure oerari pegatuta sidekar moduan zehazka, baino, bai, txikitxoarekin ni. Oskar Anduza, zuk aspaldi izan zenituen seme-alabak, ez da? Bai, ja, oskiaren egoera ja erabat astuta daukat. Duela 14 urte, bikiak, gure kasuan, eta bai, egia esateko hori ja gau behintzat lo egin dugu lasai, baina, beste arazoak ditugu. Ni ere bai autonomoa naiz, Lourdes nire bikotea erakaskuntza lan egiten du, eta erabaki genuenean hori seme-alaba izatea, egia esateko buru-belarri jarri ginen, konturatu gabe zer zen, eta bikiak etorri zirenean egia esateko kristo susto hartu genuen, zeren genuen espero, eta handi gerozti, jarraitu dugu biak lan egiten, ni autonomoa naiz, esan duzun bezala, eta gaur egun ja pasatu duguna egia esateko esperientzia bitxia izan da. Oskia langabezian dago, zu autonomoa zara, eta horrek nolabaiteko malgutasuna ere ematen dizu lanari dagokionez? Bai, onerako eta txarrerako. Zeren, autonomoa naizenez, aukera dut behar baldin bada, etxean geratu, etxetik zerbait lan egin, baina noski egin behar ditudan bete beharrak egin behar dira, eta naiz eta etxean gelditu, aurrera atera behar da, eta askotan tokatzen zain gaueko ordu bietan edo iretan ordenagailun aurrean lan egitea. Saioa Zabaltza, jakin nahiko nuke zure egoera partikularra zein den, esate baterako, zema seme-alaba dituzu? 2 seme ditut, bikiak ere bai, 3 urtekoak, eta nire kasuan biok legeun den lanean aurdun gelditu nintzenean, eta, ertituta gero ja garbi ikusi genuen bat eszedentzia hartuko zuela hori, txikiekin egoteko, zeren nahi genuen beraiekin egon. 2 hilabete 3 ez, basik eta luzerako, zeren hori nahi genuen disfrutatu ere bai, eta gustatzen zitzaigun hori zuk esaten duzun bezala lan polita da, eta etxean egiteko eta lasaitasunez hartzeko, ez? Gainera ez da askotan gertatuko hau, behintzat nire kasuan. Eta momentu horretan erabaki genuen nire bikotea hori eszedentzia hartzea, eta hori nik jarratu nuen lanean, izan dituen hilabete batzuk hori bajan, 6 hilabete, azkenean oporrak, 18 aste hori baja, ez dakiz zer, 6 hilabete egon ginen biok elkarrekin, eta hortik aurrean ikasi nintzen lanean, eta bera gelitu zen etzean 2 urte terdi izan arte. Hasi zutela aurre eskola, eta egia zan ongi moldatu ginen gure kabuz, saiatu ginen laguntzak eskatzen, laguntzak zeuden, maiatzarako nire aurra jaio ziren maiatzan, eta bukatuak ziren ja. Martxora arte iritsi ziren, eta orduan, horrela moldatu ginen gure kabuz, ongi moldatu ginen, baina, hori ere, zeren eskenean bat gelditzea etxean, kristuen errastasunak ematen dizkizu besteari, nik adibidez ez nintzen gauetan altzatzen, batzutan bai, zeren biziren, eta askotan titia eta hori ematen nien, baina, bai egia da, nik ere lasaiagoa naizela, eta nire kasuan mutikoak ere betiz hor zegoen, eta nik joaten nintzen 8 ere lanera, lasai, etortzen nintzen 3, egia esan,
oso gustora. Horrela oso gustora. Diru gutxi, baino gustora. Jon Orzaiz kazetaria iritsi zaigu kontziliazio dela kausa berandu etorri zara. Bai, alaxe da, aurre utzi behar izan dudalako gaurtzen debian, bai. Oso ongi, aizu, eguneroko kontziliazioaren kaosa, nola antolatzen duzu? Lehenik eta behin konta iguzu, zure kasu partikularra zein da, etxean zemazarete? Bueno, 3 gara etxean, bikotekidea eta biok, eta 3 urteko semea. Eta egia esan, orain hobe moldatzen gara, ni kazetaria naizenez, bueno, goizak ez dut esanen libre ditudala, ez ditudalako libre, baina askotan malguago izatea errezten dit, ez? Prentsaurrekoat baldin modukoa za 11etan, ordura arte ez daukazu presandirik, eta gutxi gora bera moldatzen altzara. Gero ere, bueno, agian ofizio honengatik ere, aukera daukazu momentu batean eskapatzeko, aurrea gaixo jartzen delako eta momentuen batean hartu behar duzulako edo alakoetarako. Eta gero, bueno, gure kasua pixkat berexia izan zen, aurrea eduki genuenean ni langabezian nengoelako eta orduan ni gelditu nintzelako etxean lehenbiziko momentu horietan, baita nire bikotekideari baja eta baimena bukatu zitzaionean ere, nik aukera izan nuen etxean gelditzeko, eta ezakit, zorionez, esanen dut orain perspektibarekin ikusita, garai hartan ez zitzaidan hain zorionekoa iruditzen, baina bai, eta gerora, bueno, nolabait kompatibilizatu izan dugu, ni goizetan hori libreago ibili naizelako, eta nire bikotekideak goizeko lanaldia duelako, horrek zer dauka, oso gutxitan kointziditzen dugula, gau ez kointziditzen dugula, baina horrek ere aukera eman digu aurrearekin egoteko eta bizimodu hori pixkate kompatibilizatzeko. Babesak eta laguntzak aipatu ditu, saioak lehenik eta behin, oskia, zenbaterainoko laguntza jasotzen duzu, zu langabezian zaude, zure bikotea lanean ari da, beraz, soldata horrekin babestu behar duzu. Nere mezenaz da eneko, gure mezenaz da eneko, nere zenarra, bai. Dena den, aurrak izan zenituztenean laguntzari jaso zenuten, nolabiteko laguntzari? Ez. Ni autonomoa nintzen, langabezian geratu nintzenean autonomo bezala ez duzu laguntzarik, eta aurrera egin dugu algen nuen bezala. Asko murriztuz, asko murrizten, baina aurrera ateratzen da. Nik uste dut arazoa ez dela hori. Arazoa da nire ustez eskini izkidatela hainbat lan neri ezin izan ditudanak hartu. Nire egoera orain ez da, nik ezin ditut 8 ordu lan egin edozein ordutegitan. Nik orain behar ditudan beharrak beste batzuk dira, eta langile bezala nik uste emakumei edo gizonei edo aurrekin dauden noiei bermatu behar zaizkiela gutxieneko batzuk, ez? Esan, ze malgutasuna behar duzun, ze uste dute. Eta malgutasun hori gaur egungo gizarteak ez du eskintzen, argi eta garbi dago. Ez, inondik. Ez dago malgutasunik, oso zorrotzak dira, eta geroz eta gehiago, eta krisi honen ondorioz badakigu egoera larritu dela pilo bat langilentzako. Askotan baliatzen dute, zuk ezin duzula aukeratu, ez? Edo niri ere gertatu izan zait, zuk diozun hori, ez? Langabezian egon, eta momentu jakin batean lan bate eskaini, baina ezin hartu, ez? Eta gainera, horrekin jokatze dute zu desabantaila egoera batean zaudela, eta orduan, hause daukagu hartu edo utzi, ez? Eta orduan, ez daukazu, ez dago negoziatzerik, ez dago, aurrean daukazuna sistema oso bortitza, oso zurruna da, eta orduan ez dago modurik, ezakit, malgutasun hori negoziatzeko, ez? Esateko, nik aur bat daukat, beharko nuke, hau edo hau, ez horrekin desabantaila hori baliatzen dute euren mesederako, azkenean zu beste momentu batean edo beste garai batzuetan onartuko ez genituzken baldintza batzuk onartarazteko, ez? Ezin da kontziliazioari buruz hitz egin, gizarte batean gaixorik gaudela alde batetik patriarkatuarekin eta beste aldetik kapitalismoarekin. Ez da kompatible edo ezinezkoa da.
Nik uste dut sakoneko aldaketak egin behar direla. Gainera, nik uste dut hartu dugula kriston martxa normaltasuna handiz ikusten dela biok lan egin behar dugula. Osea, normalena da txikia aurreskola eramatea, edo bestela aitonamonak ere hor daudela, eta orduan laguntzen dutela pilo bat. Baina, eske, azkenean zure aukera izan daiteke ere bai, etxean gelditzea txikiekin, zeren azkenean, zerbait polita da, eta gainera, zuk aukeratu duzun gauza bat, eta beraiekin garrantzitsua da egotea bere aita edo bere amak edo biak batera egonepe. Aita gaur egun oso normala da eskaintzen baldin badizute lan bat, esatea, hartu lana eta saiatu aurreskolan sartzen. Ez baina eske aukera ez da hori. Nik egon nahi du nire aurrakin, ez dut inorre eskolara eraman, edo nire amari esan, edo... Eta hori gero eta kasu gutxi egagotan ikusten da pixka bat arraroa. Ez nahi dut gelditu, nik nahi dudana da gelditu nire txikiekin etxean. Eta gauzatuko litzaidake 5 urte gelditzea. Bueno, posible baldin baduzu, adirudiko berratzen duzula, posible baldin baduzu, ez dirua baldin baduzu, ez dirua izatea. Baizik eta aukera hori, printzipioz ez diru askorekin, baino behintzat posible izatea. Eta ez da erresa. Familiaren eredua, ekonomiaren sistema, gauza asko daude hemen jokoan. Gaur egun, 14 urte dituzte zure seme-alabek, bikiak dira, kontziliazio, zenbateraino. Pensatzen dut, hasiera batean askoz ere gogorragoa izango zela, ez da, Oskar? Bai, gaur egun egia esateko, alabak duten adinekin, nahiko independienteak dira, zorionez eta badugu aukera, haiek oso ondi moldatzen dira etxean, bakarrik, eta ez gaurean pendiente. Beste negoera bat desberdina da, gu ja astuta, baina saioak esan duena arrazoia du, gu planteatu ginen hori momentu batean, hori ugotariko bat alabekin geratzea, eta hori gozatzeko, eta nik hori galdu egin dut. Eta Lurdesek ere bai, bikotea, zen azkenean biak behartuta ginen lan egitera, eta gure aukera bat hori zen etxean gelditzea, disfrutatzeko, baina ekonomikoki zen posible, eta gero bai izaten, hori aurrera ateratzeko liatzen duzu aitonamonak, eta esaten duzu ezin duzu horrela jarraitu, eta azkenean biak lan egitera, haurtzen degira, eta betiko modua. Gizarte honek behartzen zaitu hori, bide hori jarritzea. Gaur egun, erabat ezberdina da, gu ja jarritzen dugu lanean, egiazateko aurreko astean ere bai, tokatu zain niri etxean gelditzea, gaixotu zitzaigun bat, eta azkenean hori gaixori baldin badago, tokatzen zaizu. Eta bilatzen duzu modua, nire kasuan autonomo nahi zenez, enpresa txiki batean nago, beste langile batekin, eta haien bien artean moldatzen gara, eta nire etxean eratzen naiz, berari tokatzen zaio ere bai, konziliazio kasunetan zatzen da bikotea eta lankidea, baina gaur egun desberdina da eta erresagoa da. Eta gero ere, zama, familia kargak sarritan gelditzen direla gurasoengan, ezta? Gurasoek hartzen dutela karga hori, eta gehienetan amonak, ezta? Berriz ere emakumeak hartzen duela zama hori joan. Patriarkatuaren kontu atera da, eta egia da, eta gero jendeak ukatu egiten duenean realitate hori existitzen denik, ez dakit zeri begira dauden, ze gure eguneroko egia da, ez? Azkenean, gure kasuan adibidez, aukera genuen aurrak nire gurasoekin, edo Maria nire bikotearen gurasoekin uzteko, baina hori ze puntutaraino da, zerbait iraunkorra, ez? Noiz arte hipotekatu behar dituzu zure gurasoak, eta gaina horiek aukera izan behar dute bizitzeko, euren bizimodu egiteko, haiek hori da, gu txikiak ginenean egon ziren, ez? Gurekin tokatu zitzaien, sakrifizio hori egitea, eta orain berriz ere behartzea horretara, ez, naiz eta disposizio oso naizan, eta azkenean, izan daiteke unean uneko irtenbide bat, edo soluzio bat, baina ez da iraunkorrea, eta gero, hori, patriarkatuena eta nola itzalpeko edo askotan ageriko matxismo hori ez, sistemaren desberdintasun egiturazko horiek, ez? Nola, azkenean, naiz eta jubilatuak egon, betiko inertziak mantendu egiten dira, ez? Eta azkenean amona izaten da, gelditzen dena aurrekin, baina hori gertatzen da hien belaunaldian eta gertatzen da gurean ere. Enpresetan,
gure enpresan adibidez, naiz eta oso kakotxen artean oso enroiatu izan, oso laguntza asko eman, konziliaziorako eta erraztasun asko eman, azkenean aurrekoan egin zen berdintasun plan bat, eta hor datuetan oso argi eta garbi agertzen zen. Zenbatek jotzen dute konziliazio laguntzetara, eta zenbat gizonek eta zenbat emakumek, gehienak 80% bat emakumezkoak, eta askotan ez dugu planteatzen ere, zergatik den hori, ez? Zergatik egiten dugun, askotan hori ja hain barneratua daukagu, ez dugula zalantzan jartzen, ez? Nik ez dut hartu behar, ez? Nire bikoteak hartuko du, ez? Nire neskak hartuko du, ez? Beraz, ekonomialaria zara, saioa, zer neurri hartu beharko lirateke, ezta? Hau aldatzeko. Zer neurriak hartu hori ez eta ekonomilaria izan, orain esatea zaila da. Ikustu daiteke errestasuna jarri daitezkela eta posible dela. Beti badirudi dela utopia bat, bai egotea, biok etxean, hainbeste hilabete, beste lekuetan gertatzen dena, hori ez da posible hemen, baina egia da, posible izan daitekela eta bakarrik dirua egon dagola, baino batzutan bideratzen dela beste leku batzuetara edo garrantzi gehiago ematen diogu bizitzeko beste modu bati. Nik uste dut, errestasunak oso errez daude, azkenean luzatzea baja, bion aukera izatea, bio batera egoteko aukera hori egotea ere bai, uste dut, adibidez gure kasuan eszedentzia baldin badago, laguntza bat baldin badago, ziur aski jende gehiago aukera hori hartuko zuela, ez dakit, nik orain izan duzunarekin hildo horretik, orain ere anaiak izan du ere alaba bat, eta izan zuen abenduan, eta lan egiten du Orkoienen fabrika handi batean, gehienak gizonezkoak dira, gehienak edo denak gizonezkoak dira, eta askatu zuen berak laguntza, bakarrik, dira 6 aste amak hartu behar dituena derrigorrez, zere azkenean erditu duena emakumea da, eta hartu zituen berak beste ez dakit orain zenbat diren 10 asteak berak hartu zituen, ez? Eta enpresa zen hartzen zuena lehendabizikoa. Uste zuten ez egoela aukera hori. Ez zuten, baina hau, egia da, baina posiblea da, eta behitu zenbat gizon daude, aspaldi dagoela neurri hori ja aukeratu da izakegu, emakumea do gizona izatea beste 10 eta esan ziote, egiratu bihartutela hartu du, nire anaiak bazekien hori posible zela, baina zakitzen bat langileko fabrika handi batean, lehendabizikoa, eta izaten duzu ikaragarria da. Beraz, neurriak har daitezkela, Oskar, haurtzaindegi sare egoki bat antolatuta, gurasotasun baimen zabalagoak eta orekatuagoak antolatuz, lana planteatzeko beste modu bat enpresetan, ezta? Bai. Dena den ni azpimarratu nahi dut gauzatxo bat, zeren egia da, normalean kontziliazioa beti pentsatzen dugu umeak eta, baina bikotearen ere bai oso garrantzitsua da, zuk esaten duzuna. Azkenean, gurutzatzen zara justu bazkalda orduan edo gauean, eta noski biak hilda, eta azkenean bikoten bizitza eta bikotearekin duzun harremana, hori kriston arazoak sortzen dira, zeren hori azkenean bizitza hori saiatzagatik umeekin egoteagatik zapurtzen da, eta noski konziliazio ez da bakarri umeekin, umeengatik baizik eta bikoteen eta etxea. Eta etxea, hartzeko beste gizarteak, aipatu dugun bezala, eramaten gaituen bide batetik, eta noski badago beste formak eta beste formulak, eta zehatu behar ginateke hori mantentzeko pixka bat zure... Eske lan munduan geizki ikusita dago hau. Geizki ikusita dago, nire senarrak pentsatu zuen, gian hartuko ditut ni baja aste hauek, ez? Ni etxen nengoen langabezian, baina zergatik ez? 16 aste elkarrekin egotea, denok. Baina zer esango dute? Claro, eske badakite zu langabezian zaudela, oskia, pues bai, badakite, baina eta geizki ikusia dago. Eta ez zituen hartu. Ez zituen hartu, ez. Ostras, hori bai kuriosoa dela, zeren zuk ja langabezian baldin bat zaude, aukera, azkenean galdu zen, no? Bai, baina zer pentsatuko dute? Ja, ze... Bere jefeak badakin langabezian nagola ezagutzen dugu elkar, eta karo, gure egoera ezagutzen duenez, elkarrekin egotea, ez da bat edo bestea, nik esaten dut aukera hori egotea, zeren leku askotan dago, ez bakarri bat edo bestea hartzea, edo baizik eta denok egon gaitezkela, gure aurrarekin edo gure kasuan bi izan genituela,
denok elkarrekin laguntza eskatu gabe, amonari, izebari, edo arreba bati, edo zeren askenean, gehienetan zuk esaten duzu bezala, amonak dira, nera aita nera ama, oraindik lanean daude, baina etortzen denean, nere ama da, ordu gutxiago egiten diula, moldatzen daude, betikoa. Eta zenbat langileek ateratzen dira lanetik, pediatraren garen eman aurra, eta arratsaldean errekuperatu orduiek. Eta ez du zergatik, baino horrela egiten da. Zer esango dute, badut aukera, badut. Eta sentsazio hori da ere, bai, azkenean ez dagoenez normaltasun hori, azkenean diozu, joan behar dut medikura, gaixotu da, ez, eta beti... Kezka hori daukaz. Zuk zeuk ere oso barneratu da. Horregatik gizartea dago gaixorik, ez dira bakarrik neurri batzuk hartu eta eta horiek bete, ez baizik eta denon aldaketa izan behar duela. Gero, telebistan egite dituztenean reportai bereziak konziliazioari buruz eta agertzen dienean, eta herrialde nordikoetan, eta ipar herrialdeko Europa, eta zakiza, eta baina, zu, imaginatu, eske kontzeptua da erabat aldatu beharko genukena, hemen, pentsa, atxaldeko 6etan, atxaldeko 5etan, edo nahi duzunean, edo behar duzunean, hori, alde egin behar duzula, ez? Eta lehenik eta behin, zuk zeuk hemen daukazun beldurra, hori, lehen aipatu duzuna, zer esanen duten ez bakarrik jefe, baita zure lankideek ere, ondokoek ez ote duten esanen gutxiegi lan egiten duzula, naiz eta zure eskubideak diren. Zure eskubideak izan, eta gainera, zure lanean ez eragina gero benetakoa ez haindia izan, ez? Baina 3 minutu besterik ez ditugu, beraz ongi banatu beharko ditugu 50 segundo bakoitzaren zen. Begiratu dezagun aurrera. Hala ere, gero eta gehiago hitz egiten ari da gizartean kontziliazioaz, eta nik uste dut ja agendan jarrita dagoela gai hau. Iruditzen zaizue aurrera egiten ari garela, naiz eta milimetro bat egunero. Oskar, zein da zure iritzia? Pues, a ver, ya se duela mala urte bezala gaude? Okerrago? Pues nire gustatuko litzaidake esatea baietz, aurrera goaz, baina esateko, eske niretzat arazoa ez da bakarri hori, hainbat neurri hartu baizik eta gizarteen dugun hori, buruan duguna aldatu, eta hori aldaketa hori luzerako izango da. Nik uste dut baietz, zenbat neurri hartzen ari dira, baina oso nik ez dakin dira labak egun batean ama izatea erabakitzen baldin badute, nola izango duten gauza. Enpresa, administraritza eta bestelakoak aipatu ditugu, baina askotan ere etxetik hasi behar dugula lan. Noski, bai, etxean, aurrekin, horregatik hasiera hau oso garrantzitsua da, haiekin egotea, emozionalki haiekin egotea, ongi ezitzea, oinarriak ongi ezartzea, oso garrantzitsua da. Eta nik txulapotrak esandako gauza bat, oso polita iruditzen zaidana, esan nahi dut, ezakin nola den bere hitzak, baina badakizuen nola den oso bortitza bera, eta esan zuen, oin dela gutxi, que yo quiero estar con mis polluelos, zeolako zerbait, eta egia da. Hori aldarrikatu behar dugula. Saioa, 50 segundo dituzu, aurrera begira, uste duzu aurrera egiten ari garela? Momentuz, nik uste dut bai multxo txikietan ikusten ari, behintzat nire inguruan adibidez hori gizonak hartzea, edo erabakietzea bat edo bestea, hori ikusten ari naizela gero eta gehiagotan. Osea, nik ez daukat alderik nire gurasoak bizi izan zutenarekin, orain adibidez nire egoerarekin multikoak gelditu zelatzean edo nera nahi adibidez gauza bera egin duela, eta lagunen artean pizka bat mugitzen ari dela. Neurriak nik momentuz ez ditut gauza ondirik aldaketak ikusi. Jon hor zaiz, minutu erdi bat eta minutu erdi bat 30 segundo dira. Bai, pixkat aurretik esan denaren hildo beretik, ez? Bai, agian pausoak eman dira, agian gaia azaleratzea bera ere lehen pauso bat izan liteke, gero berez oraindik bide izugarri luzea gelditzen den arren, baina gure esku dago hori aldarrikatzea, baimen horiek hartzea eta pixkanaka uraren lana egitea, ez?
Oskia Ugarte, mila esker honiz gurekin izateagatik, bazkaria prestatzera joan barko duzu. Eta bestalde batetik, gure artean daukagu ere, Oskar Andueza, ziztu bizien joan barko duzu erronkari da, orain. Eta gure artean izan dugu ere, saioa, Zabalza. Bueno, arratsaldean errekuperatu barko duzu ordu bat, ez dut uste. Espero dut ez. Bueno, Jonor Zaiz, zuri ere mila esker. Amarrak pasata ditugu. Euskadi Irratien esan duenez, sortuk ez du uste Euskadi Espainiako hauteskundeak biak batera egitea zuzena denik. Oiene Perez, egunon. Egunon EH Bildurentzat ez da joko garbia Iñigo Urkullu lehendakaria egiten ari dena, egun batean esan legealdia ez dela oraindik amaitu eta hurrengoan justu kontrakoa hauteskundeak ekainaren 26an izan daitezkeela. Egoera argitzeko eskatu dio beraz bere buruari abantaila eman beharrean. Hori bai, EH Bilduk aldi berean usten du ez dela egokia Espainiako hauteskunde orokorrak eta legebiltzarrekoak batera egitea. Axerra Raiz. Kontua baldin bada gastuak aurreztea eta kontua baldin bada jendeari alegine handiegiak ez eskatzea, egin ditzagun guztiak batera. Nik uste hori zentzugabea dela. Hauteskunde bakoitzek eskatzen dute beraien eszenatokia eta beraien momentua, eta nire ustez Araba, Bizkaia eta Gipuzkoakoek ez dute zerikusirik estatuko hauteskunde orokor batzuekin. EH Bildurentzat burujabetzaren legealdia izan behar du hurrengoak, estatu propioa eraikitzeko legealdia, autogobernuaren bide hori PNV-rekin egiteko prest dago, eskubide sozialak lantzeko berriz Podemosekin adostasunak aurrikusten ditu. Batzuekin eta besteekin hemen adostutakoa Madrilera eramateko prest dago EH Bildu, baina baldintza batekin. Axerra Raizek dio, erabakita izan behar dela Madrilek atea itxitakoan zein bide jarraitu behar den. Euskadiko metal arloa eta bereziki altzairu gintzarena aztergai Eusko Legebiltzarreko kontrol saioan. Euskadiko altzairu sektorearen egoera zaila, danpinaren eta energiaren prezio altuaren ondorio direla errepikatu du Arantxa Tapia lehiakortasun sailburuak. Aitor Perez, egunon. Egunon, Jaurlaritzak aurkeztutako planaren balioa goraipatu du Arantxa Tapia sailburuak. Udalek Gipuzkoako Aldundiak eta Zumarragako Arcelorreko lan batzordeak begi honez ikusten dutela, dio arazoa konpontzeko langileen inplikazioaz gain, enpresarena beharrezkoa dela esan du Tapiak. Beti esaten dugu, enpresa horrek plan industrial serio bat aurkezten duenean, inbertsioak tarteko dituela, eta enplegua mantentzea lortzen duenean, Jaurlaritza aldamenean eta laguntzen izango duela, bai inbertsioak egiten, bai formakuntzarako edo beste edo zertarako. Gaur Arcelorreko zuzendaritzari aurkeztuko dion industria planaren aldeko deia ere luzatu du, eta Jaurlaritza bidelagun izango badu ere argi utzi du industria plan hori enpresak berak garatu beharko duela, enpresa bera bideragarria izan dadin. Bain zuzen, Arcelorren Zumarragako lantegiko labeko ordezkariak Aitzol Karajarabilek Euskadi Irratien esan digu, erakundeak alde izatea baliatuko dutela sindikatuek enpresaren bideragarritasunari eusten ahalegintzeko. Eusko Jaurlaritza, diputazioa, udaletxeak danak alde dazkagu, beraien laguntza eskatu eta presta egin dugu. Eta guk egin nahi duguna da, enpresari argumentu hori kendu, eta esan diegu viabilitate bide bat aurkezten balin badute, hori danak hori estudiatzeko hortan lan egiteko prest gaudela. Eta argumentu horiek kendu nahi dizkiogu, baina ez dakigu noraino iritsiko gehan, Grezia, hasi da, Turkiara etorkinak deportatzen astelenean hasi ondoren, gaur arte etenda egon dira deportazioak, eta Turkiara gaur 140 itzularazteko aurrikuspena dute Greziako agintariek. Ane Irazabal, EITB-ren bidali berezia honen lekuko izan da, egun honane. Egunon bai, lehenengo ferria atera da Lesboseko portutik, Turkiara deportatuak izaten ari diren 45 iheslariekin. Pakistandarrak dira denak, gizonezkoak, eta muturreko segurtasun neurrien artean atera dituzte Moriako erretentzio gunetik. Frontexek esan du inork ez duela asilo politikoa eskatzeko prozesua hasi, eta beraz, borondatezko itzulerak direla, baina konfirmatu gabe dago Morian protesta eserialdia egiten ari ziren Pakistandar berak diren ala ez. Gaurkoan ere polizia bat jarri dute iheslari bakoitzeko. Nazio Batuen errefusatuen agentziak operazio guztia ikuskatu du, portuan berriz protesta bat egin dute ekintzaileek eta Lesboseko herritarrek, hainbat manifestari itsasora bota dira gaurko deportazioak salatzeko,
eta poliziak 4 pertsona atxilotu ditu. Bien bitartean Alemaniak 181.000 asilo eskari jaso ditu urteko lehen 3 hilabeteetan barne ministerioak jakinarazi duenez. Igaz baino 112 gehiago dau. Iaz Alemaniara iritsi ziren milioitik gora errefuxiatu eta etorkinek ezin izan dute 2016 arte eskaririk aurkeztu eta horrek eragindu gorakada. Aurten igaz baino askoz ere errefuxiatu gutxiago iristen ari da Alemaniara. Errepidean, arazoak daude orain Tolosan N1 errepidean Irunerantz joateko 2 autok ezbeharra izan dutela esan digute segurtasun sailean eta errei bat itxita dago. Bestalde gogoratu Bilbon, arratsaldeko 3 arte tranbia doan izango dela gaur Iberdrola egiten ari den akziodunen batzarra dela eta. Euskalmeten iragarpenaren arabera hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, Kantauri isurian hodeiak eta zaparragadak ugariagoak izango dira hegoaldean baino eta temperatura dagokionez altuenak 9 eta 12 gradu artean kokatuko dira. Goizeko 11etan izango da hurrengo albiste emankizun hemen Euskadi Irratian eta interneten albisteak nahi duzuen aldiro eitb.eus atarian. Orduz orduko albiste zerbitzua izan da. Euskadi Irratia, albistearen arian. Euskal Herria Irratia. Dietak egiteaz nazkatuta, zure seme-alaben elikadurak kezkatzen zaitu, edota kirolaria zara eta ezakizu zer jan. Izaskun Berasategi dietista nutrizionista, osasuna zaindu, ongi elikatuz. Informazioa 659 155 835 eta izaskungidoi.nutrizion.com webgunean. Izaskun Berasategi, Eskidotzkalea 23 Iturrama, euskara zatendituko zaitugu. Bainez dekorazioan toldoak, eltsosareak, kortinak, estoreak, dekorazioa eta ehungaiak. Informazio gehiago kortinateknika.blogspot.com eta bainezdekorazion.com webgunean. Bainez Dekorazion Iratxe Monasterioa 48, Iruña. Vulcanizados Felix vulkanizatzelanak, neumatiko, neopreno eta txalupen konpoketa, olio aldaketa, gurpilen salmenta, Vulcanizados Felix vulkanizatzelanak, San Salvador bi, Borlata. Planikop, fotokopiak txuri beltzean. Fotokopiak koloretan. Planoak. Era guztietako kuadernatze-lanak. Imprenta laizterra. Kamisetak. Donibane auzoaren erdi-erdian gaude. San Alberto Magno kalearen 6an. Planikop, zure kopistegia. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen terapia euskaraz. Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu. Optika Joaquin Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruña. Nolako besaulki erosoa. Bai, ABC sofasen erosi dut, bikain, oso arreta ona, 11 aukera, 100 ezberdinak, orbanen kontrako oialak, familia guziarentzako paregabeko aukerak. Eta non esan duzu erosi duzula? ABC sofasen, Iratxe tanatorioaren parean. Gainera beti badute eskaintzaren bat edo beste, eta interesik gabe ordaintzen alduzu. Gainera, erakusketako besaulkiak eskuragarri dituzu 50% deskontuarekin. Metrópoli Forala. Well,
Kontziliazioaz luz eta zabal hitz egin dugu, bestelako kontuak izanen ditugu segidan. Iruñeko irrintzidorretik ari gara, Euskal Herria Irratia.eus, FM-ko 91.4 goizeko 10 eta 10 minutu dira. Asteburuko zine estrenaldiak eta zine kritiko berriaren estrenaldia izanen da gurean. Minutu gutxi barru gertatuko da hori. Saioaren azken zatian, San Ferminak iragarditzaketen 8 afixak aztertzera etorriko zaizkigu Leire Urbeltz, epaimaeko kidea eta diseinatzailea, eta Joseba Beramendi esprai marrazkilaria. Asteburuari begira ere, Osasuna eta Elx taldeen arteko partidoaren aurreko kronika eginen dugu hauexek eta beste hainbat kontu interesgarri seguru amaikak bitartean. Lehenik eta behin, minutu bateko manifestua entzutera goaz, Ariaz bestaldean daukagu, kazetari handi bat, Xabier Letona, egunon, nahi duzunean, aurrera. Egunon, irailako eta 6, greba orokorra Iruñan, Polizia Nazionalaren hilera ikusgarriak zorrotz zaintzen du Foru Diputazioa. Klik, begira pikete batan, zalaparta eta polizia batek borraz golpatzen du Sabino Kuadra diputatua. Klik, Sarasate pasealekuan gomazko pilotaz jotako gaztea lurrean etzanda geratu da. Klik, eta poliziek gogorra astintzen dute beste bat San Nikolas Eliza kantoian. Klik, zenbat klik argigarri, zenbat klik polizi bortxaren erakusgarri, zenbat mespresu, kolpe eta irain. Klik, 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 agertu bederen agertuko da. Gerokoak. Gerokoa gehienetan salaketaren artxibatzea da. Eta gerokoak dio, jadanik ezin dela klik egin. Baimena eskatu behar diozula poliziari. Bai kazetari jauna, ala kolpatzen dugu guk. Egin klik lasai. Klik egin dute argiak eta Asier Lópezek eta Mozal legea askatu die Espainiako gobernuak. Kazetaritzarako eskubidea ukatu nahi digute. Guri eta gainerako guztiei. Informaziorako eskubidea ukatu herritarrari. Eta guk berriz klik. Xabier Letona, mi eskera uniz, datorren astera arte ongizan. Metrópoli Forala. Golem Zinemak, Iruñean 3 areto zure zerbitzura. Golem Baiona, Golem Yamaguchi eta Golem La Morea. Golem Zinemak. Asteburuko zine estrenaldiak eta zine kritiko berriaren estrenaldia, esan dugun bezalaxe, Aitor Abaroaren lekukoa hartuko du Maialen Goñik hemendik aurrera. Egunon Maialen? Egunon. Bueno, zuere zine kritikoa noski eta zinema zalea eta zinearen inguruan ere sarean ari zara. Bai, hori da, zinea.eus izeneko atari digitala kudeatzen dut. Eta hortxe zinemari buruzko informazio pila bat mugitzen dugu, bereziki Euskal Herriko zinema, baina baita kanpokoa ere, eta esan duzun bezala, zinezalea ere banaiz. Gogoratu dezagun, berriz ere, zuen helbide digitala? Zinea.eus. Bueno, horri referentzia eginen diogu, hemendik aurrera, seguru, sarritan eta asteburuari begira jarriko garenez, estrenaldiak banan-bana aipatzen hasiko gara. Lehenik eta behin Frantziatik datorren lan bat, Le Nouveau, hasi berria, El Novato. ¿Por qué no llevas bombones mañana al instituto y así empiezas alguna conversación? ¿Me tomas por un payaso o qué? ¿Tenéis hambre? A ver, ¿cuál es el problema? Cállate. 14 urteko gaztetxoa protagonista, herritik nora eta Maialen Parisera dijoana. Hori da, Benoit izena du mutiko gazteak, 14 urte ditu, zuk esan bezala, eta, familia landa eremu orotik Parisera leku aldatuko da,
eta berak eskola berrian integratu beharko du, ezta, sartu beharko du. Eta noski adin horretako gaztetxoek, haurtzarotik nerabezarora igarotzen ari diren gaztetxoek, dauzkaten presioak eta sentimenduak bizi izango ditu une horretan, ezta? Kosta egingo zaio lehenengo momentu horretan lagunak egitea, eta amaituko du ikasgelako 3 lagun xelebrenekin elkartzen, ezta? Pixkanaka joango da harreman hori nolabait hobetzen, besteekin ere integratuta sentitzen, eta horri ikusiko dugu nolabait adin horretako gazteek bizi dituzten tirabirak, nortasuna definitzeko behar hori, ez da, ze beldur dituzten, ze sentimendu izaten dituzten, eta oso pelikula interesgarria da bereziki umorearen aldetik kontatuta dagoelako. Zuzendaria Rudi Rosenberg zinegile frantziarra da, bera kamararen atzean jarri aurretik kamararen aurrean ibili zen, ez da aktore lanetan ibili zen, eta hau da bere lehenengo film luzea. Iaz Donostiako zinemaldian ikusi ahal izan genuen, zuzendari berriak sailean, eta gainera sail horretako saria jaso zuen, ezta? Beraz, oso film gomendagarria, interesgarria izango da, esan bezala, trantsizio hori ikusteko, eta azken batean, gu geuk sentitu ditugun sentimendu horiek, emozio horiek ez, berriro ere bizitzeko. Beraz, gomendagarria erabat. Egin dezagun aurrera, gomendagarria erabat, ez dakit baote den gure urrengo titulua. Edurne Zuriren kronikak ehiztaria eta izotz erregina, Huntsman Winter's War, las crónicas de Blancanieves, el cazador y la reina de hielo. Si es el cuento de Blancanieves lo que quieres escuchar, descubre la historia que antes tuvo lugar. Espejo, espejo mágico, dime una cosa. ¿Qué mujer de este reino es la más hermosa? Norda emakumerik ederrena Amerikako estatu batuetatik datorkigun pelikula, proposamena da, abentura, fikzioa, ipuinak, maialen sorginkeria ere. Bai, hori da. 2012an estreinatu zuten saga honetako lehenengo filma, Edurne Zuriren lehenengo filma, eta hau nolabait film horren bigarren zatia da, baina era berean aurrekoa ere bai, nolabait gertaera haien aurrekariak kontatuko dizkigulako, ezta? Kasu honetan protagonista nagusia ehiztaria da berriz ere, Chris Hemsworthek antzeztuko duen ehiztari hori, eta kontatuko digu nola erreginak aizto horrek baduen beste aizpa bat, Emily Bluntek antzeztuko duen Freya erregina, berak nahi duen oro izozteko gaitasuna dauka, eta ari da armada moduko bat prestatzen, berak entrenatu egiten ditu eta prestatu egin nahi ditu, bere erasotzaileei edo bere aurkariei aurre egiteko, ezta? Armadako kide guztiei jarri dien baldintza bakarra da, eta baldintza hori da maitasuna beren bihotzetatik uxatu behar dutela, alegia ez direla maitemindu behar edo ez dutela maitasuna sentitu. Eta kasu honetan ehiztari den Erik, ehiztari honek uko egingo dio baldintza horri eta maitemindu egingo da Sararekin, Jessica Chastainek antzeztuko duen Sara ehiztariaren paperean dagoen pertsona horrekin, eta biak maitemindu egingo direnez, bi erreginei aurre egin beharko diete bigarren atal honetan. Lehenengo atal horretako efektu berezien arduradun izan zen Cedric Nicolas Troyan da bigarren film honetako zuzendaria, beraz, denok pentsatuko dezuen bezala, efektu bereziak topera ikusteko aukera izango dugu bigarren atal honetan. Historio aldetik agian ez da bereziki indartsua izango, baina bai efektu bereziak, akzioa, eta horrelako filmak atsegin dituztenentzako proposamen interesgarria. Osongi, egin dezagun aurrera, fikzioa eta abentura alde batera utzita, espainaldeko pelikula bat, proposamen bat, titulua Julieta. ¿Julieta? Tía, no me lo puedo creer. ¿Julieta? ¡Madre mía! ¡Qué sorpresa! Antía ha elegido su propio camino y usted no forma parte de él. Pedro Almodóvarren azkeneko lana da,
Haze momentu aldrebesa aukeratu duen, ezta? Bai, hori egia esan kasualitatea izan da, baina bai, astelenean atera ziren paper horien aritik, ezta? Bueno, egia da berak ere aste honetan egiteko hartzituen promozio ekintza batzuk bertan bera utzi dituela. Ziurrenik kazetariek galdera gehiago egingo zizkiotelako filmarekin zerikusirik ez duten gaien inguruan, ezta? Baina hala ere, pelikula gaur bertan iritsiko da zinemaretoetara, eta oraingo honetan Almodóvar berriro drama generora itzuliko da. Azken filma Los amantes pasajeros izan zen 2013an, komedia izan zen ura, eta bere hitzetan ez zuen harrera ona izan, ikusentzulek nahiago omen dutelako Almodóvar drama generoan, ezta? Eta oraingo honetan berriro dramara itzuli da. Alice Munro idazle Kanadar eta Nobel saridunaren 3 kontaketa erabili ditu oinarri bezala, esan dezakegu, ez du gidoia kontaketa hoietan nolabait era itxi batean oinarrituta egin, baina bai, hainbat esaldi, hainbat aipamen, baliatu ditu Julietaren gidoia osatzerako orduan, ezta? Julietaren istorioa kontatuko digu, izenburuak ongi dioen bezala. Julietaren 3 hamarkada azalduko dizkigu, 1985-tik 2015era bitartekoak, eta pertsona hori antzesteko 2 aktore erabili ditu Almodóvarrek. Batetik Adriana Ugarte garai gazteagoak antzesteko, eta Emma Suárez gaur egungo Julieta antzesteko. Istorioak kontatuko digu nola Julieta Portugalera joatekoa den oporretan, eta pixka bat lentxeago topatuko da Bea izeneko bere alabaz antiaren lagun min batekin. Berak aspaldi ez duela antia ikusten, Julietak nolabait utzi edo abandonatu egin zuelako, eta orain Bearekin topatuko da, ezta? Beak esango dio antia duela gutxi ikusi zuela, Suitzan ikusi zuela, eta familia bat duela antiak. Orduan, une horretan nolabait Julietarengan ustura bat gertatuko da, eta bidaia bertan bera ustea erabakiko du, eta nolabait bere garaian alabari kontatu etzion guzti hori kontatzeko ahalegina egingo du idatziz. Sentimendu guztiak, gertaera guztiak idatziz jarrita. Eta horrela ikusleak pixkanaka ikusiko du Julietak bizi izandakoa, zerk eraman zuen Julieta alaba ustera, eta emozio guzti horiek, ezta, sentimendu guzti horiek, eta ikusteko dago, nolakoa den pelikula. Ikusiko dugu beraz, eta eskandalua ekarriko ote duen pelikula honek, esan duzun bezalaxe, fotokolik ez da izango gaur. 3 proposamen, esan bezala, Le Nouveau, hasi berria, El Novato, batetik, Edurne Zuriren kronikak iztaria eta izotzezko erregina, eta azkenik Julieta Almodóvarren lana. Maialen Goñi, estimatua dago, datorren astera arte, besarkada handi bat, ongi izan? Beste bat, aio. Agur. Zinemak Iruñean 3 areto zure zerbitzura. Golem Baiona, Golem Yamaguchi eta Golem Lamorea. Golem Zinemak. Ni naiz zure lizentzia. Bizikidetza erein. Apirilaren 7an osteguna, arratsaldeko 7:30 Iruñeko planetarioan, Los rostros de la guerra, la dignidad es lo que importa hitzaldia, Gervasio Sánchez kazetari eta argazkilariarekin. Parte hartu. Bake bizikidetza eta giza eskubidei buruzko jardunaldiak. Gobierno de Navarra, Nafarroako gobernua. Iruñeko zabalgunean, Benta de Urriza taberna jatetxea. Etxeko otordu tradizionalak berritasun ukituarekin. Astelenetik larun batera, eguneko menua 15,80 euroan, igande eta jai egunetan, menu berezia 30 euroan. Benta de Urriza taberna jatetxea Paulino Caballero 12, erreserbak 948 15 4301 telefono zenbakian.
Planikop, fotokopiak txuri beltzean. Fotokopiak koloretan. Planoak. Era guztietako kuadernatze lanak. Imprenta laizterra. Kamisetak. Donibane auzoaren erdi-erdian gaude. San Alberto Magno kalearen 6an. Planikop, zure kopistegia. Gustatzen zaigu Iñakik erizaintza bukatzea eta Amaia informatika ikasten hastea. Gustatzen zaigu Luziak bere garraio enpresa izatea, gauzak mugi daitezela oso gustuko dugulako. Era berean, gustatzen zaigu Patxi kirola egiten jarraitzea, Pabloren proiektu berria bideonetik joatea eta Juanjo eta Palomaren taberna lagun honez betetzen jarraitzea. Nafarroako Rural Kutxan hemen bizitzea dugu gustuko, gure jendearengandik hurbil. Una camioneta gris. Atarrabian Manauto. Mekanika eta elektrizitatea, mantentzelan orokorra. Manauto. Errondoa 2, Atarrabia. 948-33-0303. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen terapia euskaraz. Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu. Optika Joaquin Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruña. Metrópoli Forala. Metrópoli Forala saioan, osasunaren partiden analizia CCIren eskutik. Amaikako gorria, azte auzardia, bere koloren alde borrokalaria, jarraitzailek kementsu oiukatzen diote, osasuna, aurrera, zuzara berena. Asteburuari begira jarraitzen dugu, futbolari tarte berezia eginen diogu, 10:26 minutu direnean Osasunak asteburu honetan Sadarren jokatuko du eta Elx taldea hartuko du, Valentzia aldetik etorriko zaion taldea. Ariaz bestaldean daukagu gaia hitz egiteko kirol kazetari gazte eta handi bat, Iñaki Berastegi, egunon. Egunon, peio. Aurrekoan, Usnako berdinketa ekarri zuen Osasunak, puntu eskas bat, oraindik ere atiko horretatik gertu dago, igoera postuetatik nahiko gertu, eta bere pareko talde bat hartuko du Sadarren, ezta, Elx taldea? Bai, puntuetara berdinduta daude ez, 48 puntu dituzte bi taldeek, eta hori kontuan hartuta partidoa garrantzitsua izan daiteke ez. Osasuna ez da bilbola da honean, azken partietan puntu asko utzi ditu ies egiten, egia da Girona ez zuela beste munduko gauzarik egin partidera azteko, eta gero hor daukagu ere Teneriferen aurkako partida etxean aukera bikaina galdu zuela, Martinezago Ainados aukera galdu zen hor ideia horrekin, baina esaten dudana ez, partida garrantzitsua, biak berdinduta daudelako, eta ez hori bakarrik, atzetik datozenak ere 13. postuan Tenerife 3 puntura baino ez dagoelako. Ez du puntu askorik lortu zuk esan duzun bezalaxe, asteburuari begira eta Elxen aurrean. Nola ikusten dituzu Gorritxoen indarrak? Animoz ez dakit nola ibiliko diren ez. Egia da, Sadarren jokatzeak puntutxo bat gehiago eman beharko lioketela ez, jokalariei, motivazio extra bat izan beharko lukela, eta are gehiago jokatzen ari direla kontuan hartuta, ez? Sadar gotorleku bihurtzea hori izan daiteke gakoa azkeneko partidu hauetan, ezta? Azken duela, demoraldia hasieratik aipatu dugu, ez? Sadar gotorleku izan behar duela, beti demoraldi oro gotorleku izan behar duela, baina igoera kontuan hartuta, ez? Azken jardunalditan esan genuen, ez? Sadarren lortutako puntuak bereziki garrantzitsuak izango zirela, eta gero Sadarretik kanpora lortutako punturen bat urratu ezkero noiz behinka, garaipenen bat urratu ezkero noiz behinka, igoera lehiatzeko moduan egongo ginatekela, ez? Baina, Sadarren ere ez da Osasuna denboraldi oso ona egiten ari, ez? Desente puntu galdu ditu, azken jardunaldian ere Teneriferen aurka 2 puntu ies egiten utzi zituen Osasunak, eta hori, ea hemendik denboraldia amaitu arte, puntu gehiago lortzen dituen, eta hemendik zailtasunak dituzten beste taldeek puntuak lortzeko, eta lortuko ez balituzte, asko zero beto. Taula gainean, jokalariak 11koa nor ikusten duzu berdegunean? Defentsak, nauze eta atean hori ia seguru, ez?
Egia da, azken asteetan hainbat utxune egin dituela, baina bueno, ez dut uste Martinek aldatuko duenek. Kritika asko jaso ditu, ezta? Bai, azken aldian bai kritika asko jasotzen ari dela, ez? Pixkat zoro moduan jokatzen duelako une batzuetan, ez? Alabesen kontrare huts nabarmena egin zuen, eta azken jardunaldeetan edo bigarren itzuli honetan ez da lehenengoan bezain fin. Eta airez datozkion baloiekin batez ere, ez da? Bai, hor, naiz eta bera gihartxua izan, nahiko mutil altua izan, airez eta irterekin arazoak izaten ari den atezaina da, eta hasi dira korronte batzuk eskatzen, Mari Fernandez bigarren atezaina, edo beste korronte batzuk ja arrobiko bi atezain horiek, ez, Juan Fernandez, eta gero beste den bat aukerak emateko gutxienez, ez, baina ematen duen nauzet mantenduko duela, ez. Defensa lanetan, erdian, aurrean aldaketarik ikusten duzu? Nik izango nuke, hiru defentsak, hiru erdiko atzelariak berdinak izango direla, ez, azken jardunaldiarekin alderatuta, Miguel Zaino, Tano eta David Garcia, ez, Unai Garcia osatu da, edo denez ez da osatu, eta orduan ez dut uste taldean sartuko denik. Gero egaletan, hor ditut, hor dut nik zalantza, ez, aurreko jardunaldian Aitor Buñuel eta Oier aritu ziren, eta oiei biei, Javier Flaño, ez, baten ordez sartu liteke, ez. Gero, Merino dudari gabe itzuliko da Maikakora, errekuperatu da erdilari gorritxoa, gero esango nuke Otegi eta Roberto Torres adituko direla, eta aurrealdean imaginatzen dut Urko Bera eta Alex Berengar. Ikusiko dugu, beraz, gertatzen den asteburu honetan, gorritxok zer egiten duten sadarren pronostikoa amaitzeko, zer da? Irabazi, gutxienez, eta nik izango nuke, Osasunaren gol egiteko erraztasuna dela eta bat eta utxekoa bakarrik. Oso ongi, mila esker hauniz gurekin izateagatik, Iñaki Berastegi eta asteburuari begira Osasunaren aurreko kronika egiteagatik. Aio eta ongi izan? Eskerrik asko. Metropoli Forala saioan, Osasunaren partiden analizia CCIren eskutik. Entzule bikainak ditugulako Metropoli Totala. Biba zue! Gora! Metropoli Forala. Argak ez ditu bete Europak 2015erako zehaztutako kalitate helburuak. Horixe Nafarroko hitzak portadan dakarren albistea eta beste aste batez astekariak kontatzen duena aletzeko eta laburbiltzeko gurekin da zuzendaria Edurne Elizondo. Egunon, saia. Bai, egunon Edurne, zer moduz? Ongi erran barko, eta zu? Ongi aspaldiko. Bai, aspaldizkinela egoten. Ja, baina ja gindu buelta eta gogotxu gainera, ez da? Bai, aitzongi. Ekarri guzu beste Nafarroko hitzaren beste zenbaki bat, eta gaurko hontan ezin arnasa hartu horixe goiburua, eta argazkian arga ikusi ezakegu. Zer pasa da, Edurne? Bai, kontua da, martxoaren bukaeran Sustrai Erakuntza Fundazioak egin zuen bilera bat, bere bazkide eta lagunen aurrean, eta hortxe, egin zuen ingurumen mehatxuen mapa bat edo. Hori da, eta hainbat gai atera ziren, baino niretzako agitz garrantzitsua edo, pixkat dena laburbiltzen duen ideia bat ere jarri zuen mai gainean bertako Sustrai Erakuntzako kide batek, eta berak errantzuen azkenean, gaur egun Nafarroan ingurumenari kalte egiten dioten proiektuen artean, guzien artean badagoela lotura, ez denek badutela harremana, eta azkenean ere badirela gaur egungo gizarte ereduaren ondorio, ezta? Eta, bertzeak bertze, gizakion ondorioak edo gure bizimoduaren ondorioak ere sumatzen dira. Askotan hartzen dira bakanduak eta aparte leude bezala ez da, baina beraz baute erroko eta egiturazko gauza mankomun bat dela bizigaren sistema kapitalista kontsumista azkar hontan. Hori da, eta azkenean hori da arazo guztiak lotzen dituna, ez? Eta bazegoen bertze bat, bilera hartan parte hartu zuen Juan del Barrio ekologistak, eta berak mai gainean jarri nahi izan zuen ere, azken finean ere, arazo horien artean bertze bat delako eta baduelako ere gure gizarte ereduarekin harremana, eta da ibaien arazoa, ezta? Eta zehazki arga jarri zuen mai gainean. Argaren egoera batez ere Iruñetik beiti. Bai, agian beste gauza batzuk ez, Sustrai Erakuntza Fundazioak aurkeztu zituenean, ESA, HTA, Aroztegia, igual ezagunak dira, edo, bintzat dago gatazka pixka, baina argaren inguruan eta ibaien inguruan,
agian badago ez ezagutza handiagoa. Bai, gainean nik uste dut pixkat, bueno, ez dakit, ideia egin dugula, ba, bueno, lehen haunitzez ere okerrago zeudela ibaiak, adibidez, bueno, nik bidasoa daukaten ere herrian etxetik hurbil eta ni horitzen ez txikian nintzen ikan, ba, ikusten genuela olioa nola etortzen zen ibaian, geruza erabate bistakoa zen, orain iruditzen zaigu, ba, bueno, adibidez hemen Iruña herrian araztegia hor dago Arazurin, ematen du dena garbitu egiten duela araztegi horrek, baino ez da egia. Ez da nahikoa Arazuri garbitzeko arra. Hori da, eta ni egia erran, bueno, berak hori aipatu, argaren egora aipatu, eta, bueno, pixkat hainbat aditurekin hitz egin, eta azkenean, ba, realitatea hori da, ez? Eta gainera hainbat txosten daude, eta horiek erakusten dute, ba, Europak berak uraren zuzentarauaren bitartez zehaztutako kalitate helburuak ez dituela bete. Eta bere burua jarri dio 2027 urtea helburu bezala betetzeko, hemendik urte batzutara 11 urtetara. Hori da, ze kontua da 2015erako bete behar zituela, baino ezin izan ditu bete. Eta arazo nagusia arren bezala Iruñetik beti dago, ez? Azkenean argak, claro, Iruñerriko populazioaren presioari egin behar dio aurre, eta azkenean dira 350.000 biztanle baino gehiago. Gero ze gertatzen da, araztegian egiten da arazketa primario eta sekundarioa, baino ez hori da. Bai, tertziarioa ez da egiten eta horrek adibidez gatzen arazoa ez du konpontzen. Gero adituek aipatzen duten bertze arazo bat, ba, gaur egun ere, ba, 11.000 xaboi erabiltzen dugu, hartzen ditugun botikek ere azkenean ibaira bidea egiten dute eta arrastoile guziak uratik kentzea zaila da. Bai florari, bai uraberari, horrek denak eragina dauka. Eta gero badago bertze arazo nagusi bat, hainbat adituk, adibidez uraren kultura fundazioak, uraren kultura berria fundazioak nabarmendu duen edo arazo nagusitzat jo duena da presen arazoa, batez ere sarria inguruan daudenak. Sarriako presak eragozten du ibaiak garbitu alizatea berak dauka zikinkeri hori, ez? Bestela garbituko lukena naturalki, guk botatakoa baino berak alkozun horri bueltaban, eta horrein ezin du. Azkenean presa horiek, ibai askea zena eta bere burua garbitzeko gaitasun hori zeukana, bilakatzen du, ur pilatuko ibaia eta horrek eragiten du, hori oxigeno aldetikan arazo gehiago izatea, ezin duelako bere burua berritu edo garbitu eta gainera ere temperaturak gora egiten du, orduan, bueno, horrek sortzen ditu bertzelako arazoak. Eta ez dia bakarrik presa horiek, gero ere, adibidez, Rios Konbida, elkarteko bertze aditu batek ere aipatzen zuen, batzutan uholdei eta aurre egiteko jartzen ditugun egiturak, motak edo lubetak ustut izena dutela euskaraz, nik ez nuen izena ezagutzen, eta adibidez berak aipatzen du, gaur egun ibaietatik aitz gertu jartzen ditugula, eta horrek azkenean lortzen duen gauza bakarra dela, uholdea gertatzen direnean, ibaiaren, uraren abiadura azkartzea. Baina ibaiari ere utzi behar zaio, gainezka egiten, eta utzi behar zaio tokia. Azkenean ibaiak hartzen duena da berez berea dena, ez? Bere bidea litzateken horrin ez da guk eragotzi eta trabaiarri edo ziegiturak eraiki. Eta Europak ere pixkat zehazten duen bidea uraren zuzentara borren bitartez da horixe. Ibaiari utzi behar zaiola ibai izaten, ez? Eta pixkat berreskuratu behar duela bere bidea, eta bar. Adibidez, bidasoan, badago live proiektu bat orain, Nafarroa eta Gipuzkoari dire parte hartzen, eta bidasoan aurre ikusten du hainbat presa botatzea. Erran beharra dago ere, polemika piztu duela proiektu horrek, adibidez, Endarlatxako presa bota nahi dute, baina ez gertatzen da, hor izokinak harrapatzen dituzten arrantzaleak ibiltzen direla, eta horiek arrandute presa hori ezin dela kendu. Baina aditu guztiek, ni Nafarroko Gobernuko ingurumen departamentuko teknikari batekin ere hitz egin dut, Luis Sanzekin, eta berak erraten du, urak edo ibaiak behar duena, ibaiari mesede egiten diona da, presa hori kentzea. Eta noski... Beraz zerlen etxi beharko litzateke arrantzale bat... Ibaia eta izokinak, baino ez arrantzaleak. Izokinak baino bizirik, ez arrantzatuta. Argi dago, ez dakizen bat arazo eta oztopo gainditzen dituzte izokinek itxasotik jaio diren errekara bueltatzeko, eta gainera arrantzaleak hor izaten dituzte zain, eta orain ez dute presa hori botatzea nahi ere. Beraz jarri gaitezen aurrera begira, zer egin behar da? Ibaiek berezko egoera eta segitu ezaten gerozta garbiago edo hori bintzat manten dadin. Bueno, Europak erraten duena da, ibaiari eman behar zaiola, edo utzi behar zaiola bere ur dinamika izaten, hau da, bere izaera mantendu behar dela, berezkoak dituen espeziei lagundu behar zaiela, hori da.
Baina, bueno, gero bertze gauza bat da, hori guztia nola egiten den. Adibidez, Bidasoako presa hori botatzeko Europatik etorri da dirua. Bertzelako neurriak martxan jartzeko dirurik badago borondaterik, hori ja ez da guainen argi. Bueno, holatxe murgildu gara ibaietako uretan, eta askiongi azaldu dugu Edurne Elizondo guztia, eta eginen dugu errepaso azkar bat, gainetikan komentatuta beste gai batzuk izan ere landu dituzu ale hontan. Batetikan El Molino zentroaren inguruan, reportaje txiki bat. Bai, hor, badakizu erabiltzaile baten familiak salaketa jarri zuela, ustez sexu gehiagikeriak gertatu direlako, Nafarroko gobernuak ikerketa bat egin du, eta Nafarroko gobernuak egindako ikerketa horrek ere, ustez tratu txarra gertatu direla errandu. Eta, bueno, gai hori jorratu dugu. Osongi, eta guazen bada azken horrira, Camino Paredesi elkarrizketa egin diozue, beraz zein da Gustavo Maeztu museoko zuzendaria. Bai, eta erakunde horrek 25. urteurrena betetzen du aurten, eta horregatik egin nahi izan diogu elkarrizketa. Titularretik beratik kexa azaltzen du? Bai, pixkat krisiak gogor jo duela aipatzen du, eta ideia nagusi hori ez. Gaur egungo aurrekontua musea jaio zenean, 81an baino txikiagoa dela. Berez murrizketei aurregin behar izan diete, eta aurrekontu geroz eta txikiago bati. Hori da, hala ere, segitu dute, 25 urte hauetan horre egon dira, Lizarran museo hori bizirik egon da, eta, espero dezagun, hemendik aurrera ere, funtzionatzen jarraitzea. Ederki onaino, aste hontako Nafarroko hitzak dakarrena, Edurne Elizondo zuzendariak azalduta. Eskerrik asko gurean izatagatik, Edurne. Zuri, eskerrik asko. Bai, aio. Auzolana gustatzen zaigulako, Metropoli Korala. Badator berriro Iruñeko bigarren zabalgunera, Txoko Txoio. Outdoor alorreko eskaintza ezin tentagarriagoa, 140ko beherapena, oinetakoak eta kirolarropa, zure bidaia, trekking, txango eta oporretarako. Txoko Txoio. Tafaia 24. Txoko Txoio! Iruñetik gertu eta eskualde zeharo euskaldunean, Maizpide Lazkauko euskaltegi barnetegia. Urritik eta urtarriletik aurrera, euskaraz bizi giro lasai eta atseginean. Ikasturte osoa edo hilabeteko egonaldiak. Maizpide euskaltegi barnetegia. Aurten, familia euskaldunetan egoteko aukera. Bakarkako ikastaroak eta larun batetan 4 orduko ikastaroak. Maizpide euskaltegi barnetegia. Argibideak 943 888 992 3 zenbakian. Eta errepara ikastaroen prezioei. Maizpide euskaltegi barnetegia. Lazkao. Munduan zehar ibiltzen gara gustuko duzun opari hori eskura jartzeko. Hitu opari denda zure ametxetako guzti-guzia. Hitu, Merkader Eskalea, Iruña. Metrópoli Forala. Eta 2016ko Sanferminak iragar ditzaketen 8 afitxak, 8 kartelak aurkeztu dituzte, ezagunak dira, eta herritarrek, iruindarrek, aprilaren 18 arte bozka dezakete nahiago dutenaren alde interneten bidez, aldaketa handirik ez, kolore, forma eta motiboetan, eta 8 afixa horiek aztertzera jo nahiko genuke. Leire Urbeltz diseinatzailea daukagu gure artean, egunon eta ongi etorri. Egunon. Eta gainera 8 afixa finalista horiek hautatu zituen epaimai horretan egon zinen, ezta? Bai, hori da. Bueno, lan gogorra izango zen, ezta? 350 kartel gutxi gora bera, aurkeztu ziren bertara. Nola egin zenuten?
Bueno, hasieran bageneukan bakoitzak, epaimaietako bakoitzak 14 aukeratzeko erronka, ez? Eta orduan, denak armen aretoan zeuden, eskegitak, eta bueltak ematen, eta deigarria suertatzen zitzaigunari, makiltxo bat jartzen genien. Beraz, bateko impresio hori, ez da? Nik eman dituen 4 buelta, kostatu zitzaidan pila bat. Bueno, askoi, epaimaikide bat baino gehiagori kostatu zitzaigun. Eta orduan zer egiten duzue, gutxi gora bera, epaimaikide gehienek hasierako kriba horretan hautatzen dituzuenak, baztertu, eta hor, ez dakit, 50 inguru geldituko dira, eta gero banan-bana... Geratzen dira, hasierako kriba horretan, egunen bat, eta horiek egongo dira erakusketan, eskegitan, uste du kondestablen izango dela, udaran zehar, eta gero horietatik, beste ronda bat egiten dugu, non egun horietatik 20rekin geratu behar gara. Eta gero ja, 3. ronda batean, 20 horietatik 8 hauek, aukeratu beharra, eta hor ja kriston eztabaidak sortu ziren. Joseba Beramendi, esprai, marrazkilaria gure artean daukagu ere, egun honetan ongetorri, eta klasiko bat gurean urteoro kritika egiten duzu, 8 kartelak ezagutu, eta sare sozialen bitartez, eta ezagunak dira zure iritziak, eta aurten ere gurean izan zaitugu. Zer iruditu zaizkizu hasierako kolpe batean, ez da? Kolore aldaketarik ez dago, forma, motibo, teknika aldaketa hundirik ere ez dago, ez? Ez, nik uste dut lehiaketa honetan badirela idatzirik gabeko arau batzuk, ez? Jendeak ja barneratu dituenak, eta koloreen erabilera eta gaien hautaketa ere, nik uste dut nahiko finkatua dagoela aldez aurretik. Behintzat, ikusita zenolako kartelek irabazi duten saria azkeneko aurreneko urteetan, jendeak bideo hietatik jotzen du. Irabazteko orduan nolako zerbait egin behar da. Eta nik uste dut dinamika hori apurtzen ez den bitartean jarrituko dugula antzeko kartelak ikusten. 2 karteletan zezenak dira protagonista, beste bitan Zaindu Beltzarana, batean erraldoiak, beste batean Zapiegorria 11 bider errepikatua, eta beste biak letra hutsez osatu dituzte, eta guztietan daude presente Zuria eta Beltza noski, eta gatozen horiek guztiak aztertzera. Lehenik eta behin zezena kartela afixa hartuko dugu, egiguzu zure kritika Joseba Beramendi, diseinatzaile baten kartela. Bai, nik uste dut hontan hori lehenengo kolpean ikusi nuen, diseinatzaile batek egin du, oso teknikoki oso agerikoa irutu zitzaidalako, oso vektoriala eta konpentsatua, nik uste dut masak eta ongi kokatzen dituela, eta gero gehien bat tipografia ikustearekin ere bakarrik ikusten da oso zaindua duela kartelaren parte hori. Oso pikasianoa da, nahi baduzue, bilatzen ditu alako referentziak, eta nik uste dut kartel bezala polita da, gustatzen zait, baina nik ez nuke aukeratuko akaso San Ferminetako kartela izateko. Oso zezen primitiboa ematen du, ez da? Santi Bermineko leize zuloetatik ateratako piktograma bat ematen du honek, ez da? Ez dauka beldur asko sortzeko asmorik zezen honek, Leire Urbeltz. Ez, nik uste dut, irten bide grafiko aproposa dela, ez? Gainera, hori nola bateratzen dituen 2 ikuspegi ezberdinak, ez? Joku visual polita eta Josebak esaten duen bezala oso ondo ekoiztua, ez? Oso garbia. Begiratu dezagun bigarrena, nahi baduzue, Txuri Beltz, eta 2 letra ikusten dira, F letra larriarekin, zezena, beltzez, eta S letrarekin, korrikalaria izan daitekeen pertsona bat, lasterka, urtero egon behar du sinpletasunaren aldarria, ala diozu. Bai, beti, olakoren bat, oso elementu gutxikin edo oso marra gutxikin enginako kartela. Normalean oso zuzenak direnako bezua botatzerakoan. Eta nik uste dut altoengo kasuan
honi tokatu zaiola, ez? Da oso simplea, oso, pues, takit, nuken. Nik uste dute, nik ikusi nonean, txillidaren marrazkiak edo eskulturak edo etorri zizkian burura, baina baita, igual, esageratuta eta matiz edo hoien formen erabilera ere, ez? Oso simplea, baina oso, nik uste dut, oso txukuna dela. Baina aldi berean, esaten nuen ere, ez nukela aukeratuko, ze hau ere oso gai errekurrente barkatu. Iruditzen zait, ez? Oso konponbide ohikoa da, olako karteletan. Lere Urbeltz, epaimaian aukeratu zenutenean, zer nabarmendu zenuten? Bueno, egia esan oso elementu gutxirekin, ez? Bakarrik bi izkiekin asko adierazten du, ez? Badauka mugimendu handia, ez? Eta gainera, naiz eta abstraktoa izan, figuratibora jotzen du baita ere, ez? Oso garbi lotu dezakegu bi letra hauek, ez? Entzierroarekin, ez? Orduan, oso elementu gutxiekin asko lortzen du kartela honek. Egin dezagun aurrera, nahi baduzue arinago eginen dugu, Los colores de la fiesta, horixe da hirugarrena, festaren koloreak eta santua, begi aurrean, San Fermin, kolas baten aurrean gaude, Joseba. Bai, bueno, hau ez dute, zuzeneko karterak ez ditute ikusi oraindik, baina hola argazkian ikusten denez, nei teknikoki oso landu eritu ditzaidan, jode, kolas bat, baina oso txukun eta oso gustora egindako lana. Irudia, santuaren irudia da, eta nik uste dute bere meritu guztia, eta ez dela gutxi ere, errepikatzen dut, dela teknikoa, ez? Hartutako lana eta zenolako gustoarekin osatu duen irudia. Ni kartel bezala, bueno, askotan ikusitakoa ere, santuaren irudi bat hola horrez aurretik, eta gero, esaten duen tipografikoki ez zaidala oso landua iruditzen, ez? Azkenean sartu du testualen informazio beste ohartxo batean, hori bai, grazia batekin, txintxita batekin lotuta, baina alde hortatik eskaxamarra geratu zait. Ze bertute ditu kartel honek eta ze ahulgune zure ustez Leire? Egia esan zuzenean irabazten du kartel honek, zeren plastikoki oso aberatsa da. Plastikoki oso, Josebak dioen bezala, ondo landuta dago. Nire ustez, baina hau da nire iritzi subjetiboa, zezenak eta zainduak ez dute festa guztia errepresentatzen, ez? Ni bentsat hori Iruñakoa naiz betidanik eta festa maite ditut, baina ez naiz zezenketara joaten, ez da prozesiora ez da ere, ez? Orduan, niretzako hiru hauek daukaten ahulezia hori izan daiteke, ez? Bakarrik San Ferminetako oso diskurtso hori ohikoa, hegemonikoa, ez? Aurkezten dutela. Bestelako diskursoak ere ikusi ditugu zenbait karteletan, eta letrak bakarrik agertzen diren, izkiak eta hitzak bakarrik agertzen diren kartel baten aurrean gaude, laugarrena, ama a tu madre. Berriz ere, deja vu sensazio baten aurrean zaudela esan duzu. Kasu honetan oso retroa irutu zaidalako, ez? Baina beste alde batetik izan da niretzat aurtengo ezustekoa. Ez nuen olako kartelik esperotoren. Ze usartak aukeratzerakoan. Kartel bezala, esaten nuena, gogoratzen dit pixkat duela markada batzuk hor multikopistakin egiten ziren kartel horiek, ez? Eta oso ote iziano ere iruditu zait, edo tapiesen modukoa, baina bai, gustatu zait hori eskuz egindako eta iaia sasi klandestino moduan egiten zen lan haien antzekoa. Eta gero, hitz jokoa oso grazioso eritu zait ere, batetik ama, bestetik maitatu, eta gero nola, hori bakarrik izen buruan ikusten da, ama maitatu, ama tu madre, ez, nola aldatu duen hori. Baina hortaz aparte, hori izaten da, oso ariketa polita, baina kartel bezala ere berriz ere ez dute ikusten. Eta festak badituela milaka aurpegi,
eta horietako bat erakusten duela honek ama maitatu. Zergatik aukeratu zenuten hau? Bueno, nik uste dut hori, bere minimaltasune horretan, beste hori, festaren beste irakurketa bat planteatzen duelako, ez? Zergatik bakarrik irudian oinarritu behar gara, ez? Mezu positiboa da, eta ona, eta garrantzitsua baita ere, ez? Bai hau eta bai urrengoa, ez? Emakumearen papera aldarrikatzen du, ez? Eta ezakit egun horietan hainbeste lan egin behar denez, ez? Etxean eta kanpoan. Ardezagun urrengo kartela, beraz, Reinas, erreginak, eta konparsako lau erreginak, hain zuzen ere, agertzen dira kartel horretan, ez dakit honek ez ote duen irabaziko esprai? Nei oso hautagai ona iruditzen zait, ez? Alde batetik hori biltzen ditulako, fesetako lau ikono oso maitatuak, ez? Azkenean hauek ez dira akaso, lehirek esaten zuen bezala, zezenak edo santoren irudiak bezain eztabaida sortzaileak, ez? Hauekin badirudi badagoela beste nolako harreman bat. Eta nik uste dut, hori, aukerak dituela, gaina kartel bezala oso grazioso ditu zait, oso simpatikoa, gaina beraien arteko begirada horiek, ez, konpistate moduko bat, ez dakit zer esaten dion batak besteri, baina bakoitzak nahi duena uler dezake, eta nahi oso kartel posibilista iruditzen zait, ez, ikusten dizkiot aukerak. Honi ere tipografikoki, pixkat eskaz geratzen zait, baina nik uste dut mezua eta kartelaren funtzioa oso ongi betetzen dut honek. Bi hitzetan, zer nabarmenduko zenuke, Leire? Hori, bestelako diskurtso bat, ez? Emakumeen arteko solidaritate hori, ez? Niretzat da begirada horiek adierazten dutena, ez? Aurrera egin dezagun, 3 kartel komentatzeko dauzkagu oraindik ere, eta 3 minutu. Beraz, 30 segundo bakoitzarentzat. Pañoletas, zorabia sortzen zait kartel geometriko, hipergeometriko honekin. Zer diozu, esprai? Hau ere, kartel bezala oso txukuna, iruditu zait. Diseinu aldetik oso txukuna, baina ere ez nuke jarriko, estatiko gia ikusten dut. Txupinazoaren aurreko minutu hori ematen du, ezta? Bai, ez, kondo guzti hor zapiak altxatuta. Bueno, zer da azpimarratuko zenukena? Niretzako kartel honetan esabatzen dira, bai, klase, erlijio, genero, arteko ezberdintasuna, ez? Denak berdin, eta maila berdinean, ez? Bakoitzak osotasunaren parte bat, ez? Niretzako mezua, ez dakit, agian gehien guztiok, ez, Iruñeko edo Iruñerriko biztanleak bateratu dezakeen kartela da. Berdintasunaren aldeko aldarria. Bai. Nik kontran hori, ordenatu egia ikusten duen, baina bai, oso agerikoa, bai. Edade, arraza eta bestelakoak, ezta? Berdintzen dituela, generoak, baita ere. 7. kartela, eta aur batek izkiriatutakoa eta marraztutakoa ematen du, ezta? San Marrazkin, oso San Fermineroa. Bai, nahi hau oso gogia iruditu zait, da nire favoritotako bat, erreginekin batera, eta bai, oso askea, oso nahasia, oso kaotikoa, ez? Niko nik ere aukerek ikusten dizkiot, gainera hori, aurraren ikuspegitik azaltzen du festaren. Baina asko hurbildu behar duzu ikusteko ongi, ezta? Oso urrunetik ikusteko kartela ere ez da. Ja, pizka bat galtzen da. Zuzenean ikusitakoan askoz ere politagoa da, ez? Baina batez ere polita hori aurraren ahotsa ere egotea, ez? San Ferminetako kartelan. Tabernetako, komunetako irudiak ematen dute, ez da? Bai. Ardezagun gure azkeneko kartela, eta afixa honetan berriz ere San Fermin, baina oso bestelako modu batean, eta gainera bere silueta horretan festaren zenbait egoera betetzen dituela. Bai, hau da, niretzat izan da, bigarren ez ustekoa aurten, oso
oso eskasa irutu zait besteekin alderatuta. Nik esplizito egia ikusten dut, gauza gehiagi adierazten ditu zuzenean, entzierroa, zezen plaza eta oso agerikoak dira erakutsi nahi dituen gauzak. Nik uste dut finago edo sutilago izan balitz, beste nola baiteko baitza lortuko zukela. Baina ez nau asetzen gainera hori, letrak ere ez dakit. Nahiko... Dela den, arrakasta franko lortzen ari omen da, ez da? Ala dirudi. Ez azkenean, manejatzen dituen erreferentziak baute bere publikoa. Minutu batean, Leire, zure azkeneko kritika, recorrido San Fermín. Betikoa, zezenak eta saintua, ez? Baina nik uste dut hori, sintesi aldetik, irudiaren sintesi aldetik, nik ez dut desegokia ikusten, baina tipografiarekin nik uste dut akats egin duela batez ere azpiko lauki horretan, gainera hiru tipografia ezberdin erabiltzen du, eta denbora. Ez duela letrekin asmatu gehiegi, ez da? Ikusiko dugu, urrengo gaztean ezagutuko dugu irabazlea, mila esker honiz gurekin izateagatik Leire Urbeltz, epaimahaiko kidea, diseinatzailea, eta Esprai Joseba Berebendi, marrazkilaria eta zure diseinatzailea. Nahi duzuen arte ongi izan. Eskerrik asko zuei. Eta zuri ere, agur entzule amaikak dira. Euskadi Irratiko Informazio Zerbitzuak, albisteak. Egunon guztioi, Espainiako gobernuak Euskadiren beka sistemaren kontrako helegitea aurkeztu du. Urteetako laguntzak dira